Mantra horiek edo ez, erasotzaia dela nola baita izaki abstraktu bat, aurkituko ezuna gau ez dakinun ez, eta eraso gehienak edo gertatzen direla ez, normalean ezagutzen dezun gizon horren partetikan ez, eta pixkat horrere jarri dugu azpimarra aurtengoan. Bestelako gako garrantzitsu bat erantsi dute emakumeak gauez izutzea bilatzen duen kontrolaren estrategia berbera aplikatzen delako gizon zurienak ez ziren beste kolektibo batzuk jomugan jartzeko, migratzaileak adibidez. Horren aitzakipean ere arrazismoa nola zabaltzen ari den oraintxe bertan, ez? Eta nola erasotzailea den kanpotik etorritako norbait arrazionalizatua izango dena, ez? Eta gizon askok ere segurtasunaren izenean nora darabilten hori, eta ez nolabait beraien buruari begiratzen eta haien kuadriako gizon txuri erreparatzen ez da, ez? Eta ez beti esaten erasotzailea dela kanpotik datorren norbait, eta horren ondorioz ere nola mezu arrazistak ari diren zabaltzen, ez? Informazioaren aria, naiz irratian, Egoi Belategi. 7:33 minutu, Zabal, dieza jogun, hausnarketari tartea, hobeto esan da, barkatu. Lehenik eta ben goazen gaurko garetan ezen editorialarekin. Indarkeria matxista elikatzen duen egitura deusestatzea. Iazko azaroaren 25ean bezala, atzo ere mundu osoan ospatu zen indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna. Erakundeek, sindikatuek eta mugimendu feministak mobilizazio ugari deitu zituzten Euskal Herrian zehar. Emakumeen eskubideen errespetuan lortutako aurrerapen garrantzitsuak ukaezinak diren arren, indarkeria matxistak bere horretan jarraitzen du, eta oraindik ere bide luzea dago egiteko. Joan den urteko azaroaren 25etik, indarkeria matxistak 5 emakume eta 13 urteko neskato bat hil ditu Euskal Herrian, aurreko urtean baino 2 aldiz gehiago. Heriotzez gain, salaketek ere gora egin dute, aurtengo urtarriletik irailera 7.019 salaketa izan dira 2024an baino 100 gehiago. Baliteke, gero eta kontzientzia handiagoa izatea eta horren ondorioz lehen isiltzen ziren egoerak salatzen dira orain. Nola nahi ere, datuek erakusten dute emakumeen aurkako indarkeriaren intentsitatea murriztetik urrun dagoela. Ildo horretan bereziki garrantzitsua da emakundek egindako inkesta. Inkesta horren arabera, galdetutako emakumeen erdiak aitortu zuen indarkeria matxistaren kasuren bat jasan duela bere bizitzan zehar. Kopuru ikaragarria da eta berez indarkeria estrukturaleko egoera baten berri ematen du. Egoera horri aurre egiteko gizonen menderatzearen oinarriak desaktibatzen dituzten jarduerak egin behar dira. Horretarako ezinbestekoak dira politika publikoak ikuspegi feministatik aldatuko dituzten jarduerak, baina era berean beharrezkoa da bilgune feministak gizonen arteko konplizitate sareak deitzen duen horri heltzea, hots jarrera desegokiak edo eraso matxistak baldintzarik gabe ezkutatzen eta babesten dituen anaiarteko isiltasunari. Zabalkuntza egiturak neutralizatzea beti da lan nekeza. Privilegioak arriskuan ikusten dituzten erresistentzia handiei aurre egiten diena, ultraeskuinaren gorakadaren lekuko, baina ezinbestekoa da burutzea gizarte bidezkoago eta berdinzaleago bat eraikitzeko non emakumeak eta gizonak aske eta duintasunez bizi ahal izango diren. Zazpiak eta 35 minutu eta esku artean ditugu gaurko egunkarien azal nagusiak etxetik hasita garak gaur indarkeria matxistaren aurkako aldarrikapena eraman du bere azalera. Biek bat egiten baitute argazki nagusiak eta lerroburuak gaurko honetan. Esanez, konplizitate horrekin, nolabait gizonen artean ematen den konplizitate horrekin amaitzea izan dela aurtengo
Azaroaren 25ean mugimendu feministak izan duen helburuetako bat, eta zehazki Bilbon atzo manifestazioan pankarta eusten ari zen emakumetako bat ikus dezakegu. Gainerakoan, albiste garrantzitsuenak oinean topatuko dituzue gaur, besteak beste estatu batuek aurrerapenak ikusten dituela Ukraina eta Errusiaren arteko bake negoziazioetan, naiz eta momentu zuzenekoak ez diren izaten ari. Baitaren eko partido kaskar batean, Atletikek bana berdindu zuela Eslavia Pragaren aurka, edota Xabier Anduagarentzat izango dela aurtengo urrezko danborra Donostiko tenor honentzako. Berriarekin jarraitzen badugu, aurreratzen dizuegu hemen ere, atzo abenduaren azararen 25eko manifestazioetako bateko irudia duzuela berriaren azalean, bost zutabetara, eta zehazki berriz ere Bilboko manifestazioko irudia duzue, honakoa da lerroburua, indarkeria matxistarekiko konplizitate isila hausteko eskatu dietela gizonei. Gorka Erostarbi idazlea ere ikusiko duzue, argazki txiki batean oinaren gainean, elkarrizketatu baitute berrian, eta baita ere misilak eta droneak izan zirela atzoko protagonistak Errusia eta Ukrainako gerra frontetan. Bizkaira salto, deiaren eskutik eta deiak erabaki du azaroaren 25ari ez eskaintzea gaurko argazki nagusia baizik eta Unai Simoni eskaini diotela, Atletiken atezainari atzoko Eslaviaren aurkako partidan utxekoa izan zela emaitza gogora ekarriko dugu, eta baita ere esatea lerroburu nagusia gaur deian Bingen Zupiria segurtasun sailburuak egindako iragarpenari begirakoa dela. Zupiriak baieztatu baitu beste gauza askoren artean euren helburua izango dela ertzaintzak 8.000 agentera heltzea, hori da legezko kopuru gehienezkoa, eta iragarri dute lan eskaintza publiko berri bat hain zuzen ere aurrekoa osatzeko, gehienek 190tik gora suspenditu zutelako, 473 plazakoa izango da lan eskaintza publiko hau. Notizias taldearekin jarraitzen dugu entzuleok, baina kasu honetan esango dugu, Nafarrora begira, Diario Notiziasen eskutik egingo dugula, hemen ere Iruñan atzo azararen 25aren baitan egindako manifestazioaren irudietako bat duzue ikusgai, zehazki Gaztelu plazan, eta esanez, indarkeria ikusezina salatu zutela atzo Nafarroan, baina adi honi ere, Nafarroan presatzen ari direlako merkataritzaren lege forala antza denez, tokiko merkataritzaren itxiera gelditzeko. Azken 12 urteetan, halako 1000 negoziok itxi dituzte ateak Nafarroan. Nafarroan oraindik ere, baina Diario de Navarraren eskutik, hemen gaurko lerroburu nagusiak dio 12.200 lagun direla 75 urtetik gora dituztenak eta bakarrik bizi direnak Iruñean. Aldiz, atzo Tuterako udalak zinemagintzaren inguruan egindako sari banaketa bat ikus dezakegu azalean, bertan izan zelako besteak beste, Letizia Ortiz, Espainiako erregina. Aurrera eginez, entzuleok, azkar egingo dugu Bozentoren errepasoa, El Correoren Bizkaia eta Arabako edizioak bat egiten dutelako, lehenik eta hemen lerroburu nagusian esanez. Ostiral honetan, ez zuzen ere, Felipe Borboikoak komenduko dituela Gernikako bombardaketan hildakoak, eta hori egingo duela Alemaniako presidentearekin batera. Argazketan berriz, atzo Bilbo eta Gasteizen edutako mobilizazioak azaroaren 25aren baitan. Argazki bera, baina kasu honetan Donostiako mobilizazioari begirakoa Diario Baskon, baina Diario Baskok bere lerroburu nagusia nabarmentzen duena, honakoa da, dagoeneko migratzaileei edo atzerritar jatorriko pertsonei Gipuzkoan egiten zaizkien lan baimenak dagoeneko jatorrian egiten direla. Alegia Euskal Herrira heldu aurretik ere baimen horiek lantzen direla. 7:40 minutu entzuleok, onaino gaurko azalen errepasoa. Garestia da musu bat orain, gorde bagenitu doan zirenen. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Hitz eman del cim del riu es sent que creix a poc la pluja. Si
ens enganxa pujant contra corrent, ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes, creix la llum del fons i esquerda el cel. Hitzeman, momentu hau betiko oroitzea. en la nostàlgia del record i un demà hi haurà sort. Hitzeman, urrun orain zure besarkadak, elkarrekin geudenean enituen gorde. Som a temps d'escoltar la remor de dins, sempre corrents es va fent fosc i no es veu el camí. Hitzeman, da berri bat berria benetan, euriak idatzi du zeruan. La Hitzeman, primavera dels teus ulls a l'infinit, si et tremolen els genolls és que ets aquí. Hitzeman, momentu hau betiko oroitzea. en la nostàlgia del record i un demà hi haurà sort. Hitzeman, Momentu hau betiko oroitzea. en la nostàlgia del record i un demà hi haurà sort. Hitzeman. Momentu hau betiko oroitzea. En la nostàlgia del record i un demà hi haurà sort. Hitzeman, Momentu hau betiko oroitzea. en la nostàlgia del record i un demà hi haurà sort. Hitzeman. Informazioaren aria, naiz irratian. Nekatzen nau nostalgiak, ta batzutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, bengo zaldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Berdin ez denez autua, ta erabaki beharra, amesten duguna zer da, zeinen beata norara, noraino heldu daiteke, zamauts batean. 16 minutu besterik ez goizeko 8 heldu albistegirako eta ordura bitarte hain serio ez egoteko baimena daukagu eguneroko tertuliatxoan. Gaur nirekin Iraia Kanbra eta Lander Martinez egunon. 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 Zemuz, Ondo, Bai. nekatuta egia esan gaur. eta hori? Ezakit, begira berandu esnatu naizela eta laren nekatuta, ezakit. Egiten du horrek, gehiago, Bai. lo gutxi egiten dugunean, lo gehiago egiteak Izan daiteke, ez dakit. nekatzen du. Niri pasaren astean gertatu zitzaidan, bai ostiralean, baita larun batean ere, lo egin nituela aspaldiko parte 10 bat ordu. Ostras, Bai. hori asko da, Karagarria. Lander, zuk ondo induzulo? Gaur bai egia esan, pare bat egun ez ez ondolo egin, orduan hori betiko trukoa. Ez da zunean ondolo egiten, Ba, handik egun batera diogunera. Eta zergatik ez duzu ondolo egin. Nik- Zerk kezkatzen zaitu? Gauza gehiek, munduaren egoerak, nire egoerak, ingurukoen egoerak, baina, bueno, gero nigan konzentratzen ez egia esan ezin detenan lo egin, ez da gezurra esango, baina kostatzen zailuitea, baina oitutan hau jardu gutxirekin funtzionatzea, edo, no, funtzionatzea, Ba, ez da horrela ona, dituko diogu ez dakit, baina, bueno. Bueno, ez gara oso erligiosoak hemen, baina gaur okerez banago moja baten inguruan hitz egin behar diguzu.
Bai, monja berezi baten inguruan. Hitz egingo dugu, ez dakit zuentzako bigai inizpintxatuko zenuten monja youtuberrik egongo zenik. Nik uste Egia esan bai. Ez ditarritzen. Gaur egun bai. denetari dago ja gaur egungo lan hauetan, lan modernoetan. Beraletzuko dizut segitzen, baina nahiko beldurgara iruditzen ari zait nola azkeneko urtean ikusten ari garen sekulako subidoia dagoela. Orogar, kontu religiosoekin, baina baita ere mojen inguruan, adibidez nola izan da Los Domingos, ez? Zinemaldira eraman duten pelikula, dala gazte baten ingurukoa, bai. moja izatea erabakitzen duena, baina bueno, horlako gauza... Klausurako... Hori da, bai. Bai, bakizu gaina mojekin ni beti, claro, ikastola batean ikasut, jaunartza egindakoa naiz, eta bataiatutakoa, eta hori dena. Nik ez errez. Ba, nik bai, baina bueno, kontua da nire familian, oso gauza bitxia, nire gurasoak ez dira, edo ez ziren, honea eta etzen, nire ama ez da, sinez duna, ez dira sekuran izan, eta beti horrela... Eta ala ere biak dauzkatu eginda? Bai, baina nire aitona oso religiosoa zalako eta ark eskatu, bueno, aitona alde batetikan eta bezetikan amuma, danak zian oso religiosoak eta ala eskatuta, baina pentsa ezakezu zer nolako harremana eduki doanik kristautasunarekin, alde batetik juterintzanean katekesira eta amonek eta behartzen induten otoitz egitera, eta hori dena, baina gero etxera joaten nintzen eta esaten ez, baina kontu zelizarekin. Hori nire, baina... Bueno, beti gado ez da klarisak eta ez dakizu daudela horrelako... Nik joiarik ere ez. Orden pilo hau eskoetan bezala da, baude eskoetan eskola pioak, salesianoak, jesuitak, direla hemen Euskal Herrian hazi zirenak edo, besterik gabe, beti grazias egiten diatela hoi, beloradoko mojak ere izan genituen iaz albiste, horiek, behitu, hor bat zekaten youtuber bat egia esan. Bai, hor bai, begira. Baina, bueno, barkatu landa. Ez da justizia zean izango zuen youtuber horrek, baina, bueno, esan dazunarekin bai pixka ikustera, sare sozialetan egia dela gaur egun lan guztien irudikapena daukagula, egia da ezkagula youtuber, kamioilariak bai, kamareroak, kazetariak ere, denetarik daude. Baina horko netzako, kasu bitxeri dut zait, egia da, neska daudela Marta izeneko neska bat, Sor Marta, 29 urteko gazte bat da. Nik uste dut, hobeto dela berak bere buru aurkezte ikusiko ez horrela pixkat ze formatu erabiltzen duen bere YouTubeko bideo hauetan. Hasta el Papa se confiesa. Todos lo hemos visto. Si no vives en una cueva, claro. Pero ¿no te ha pasado nunca que dices, bueno, me toca confesarme, voy a prepararme? ¿Y no se te ocurre nada? Niri ez gertatu. Hori esan barruen, nik atzo bilan egoera materialen bila esan bai, ez dakit nik uste dut, nire entzule guzti ere, seguru, egunen batean planteatu dugula, ze kontatuko dut gaur apaizari, ez? Zer daukaz konfesatzeko, ez? Nik kontatuko apaiz bati nire... Zerrez. Baina zero. Eta apaizekiko errespetu osoz diote, baina ez dakit. Zerk pentsarazten dugu, no bai, ez? Fedea. Baina zerk pentsarazten dugu, apaiz batek ez daitula salduko, eta ez dakit, batez ere, ja uste dut gaina konfesatzerena oso gauza zarkitua dala, ez? Ez dakit, bueno... Ez dut inor ezagutzen nire inguruan egia esan konfesatzea. Baina nik ere esango nuke igandetan, mezera oraindik ere joaten diren horiek ez dutela egiten astero. Ez dakit. Egia esan ez dakit. Ondo portatu ez da ere, baina betiko trampa hori esaten dutena, ez? Hemen behin konfesatuta gero zerurazoa zuzenean, trampa hona iruditzen zait, herriaron egiten zuten bezala ere konfesatua, baina ordainduz gero libratzen zinela ere, begira. Hori Eliza Katolikoan, ordainduz, teorian zuk egiten baldin baduzu alako ekarpen bat ilaurretik ere, eta ekarpen horrek gizartean, edo Elizan, eragina baldin badu, Beitu, ez dakit nola den historia zehazki, entzuleren batek ongi azaldu badigu eskertuko nioke, baina behin kontatu ziate Matia Fundazioa ezagutzen duzuen. Bai. Helduak zeintzen dituenak, eta aintzindari izan zena Europako mendebaldean, bantza denez, Matia sortu zenak berak edo bera arbaso bat eduzet esklabista zala. Eta hortaz, baina Matia kalea, hemen dakaguna Antiguan hemen ondoan, Matia Fundazio ere hortxe daukagu, esklabista edo olako, bakit, ez dakit, sortzaile izan zen, edo bere arbasoren bat edo, eta esan dako, oke errari bana izazaltzen mesedez zehaztu, pixkat botatzen gari naiz, baina, eta guztut, zuzen ere, Matia Fundazio edo sortu zela, jakin bazekilako gauza onak ez zitulekin bere bizitzan, eta nolabait bere, ez da irudia, bere arima garbitzeko. Hor nik esan behar dut behintzat,
zezortea sinistuna zena, ze besteren batek ez zai inporta zer gaiztoa izanak, eta ez du zer uzten gero behin mundua guztean, ez? Ez da, honik ez sinisten gero ere bigarren bizitza batean, baina, bueno, oian ondo gongo zen, dirudunek ez aldunek sinestea behintzat zerbait usteko bueltan, joan aurretik, ez da? Bueno, nik behar ikutzi baino kenduko nieke. Baina, bueno, hori beste eztabaida bada. Barkatu, jarraitu lan. Ez, horrekin nahi nintzen tiraga, baina puntu nahi ditu zait, egoi egia esan, egian ez gara hasi behar, hain modirikien hau esaten, egia susto eman izan dezakegu, ez? Baina... Teologia de la liberationen inguruan ere itzein dezakegu, bakizu apaiz gerrilleriak, eta bla, hori dena, bueno. Interesari guztu youtuberraren kasua baino interesgarriago izan daitekela, baina nik aipatu nahiko nuke, atzo, negon pixka salseatzen, ez? Sormartaren saretan, gure monja gustukoena, modernena, eta bideo informatuak ere edizioak gogoratzen zidan pixka bat, hirugarren DBH-en biologiako klasean eskatzen zigutenean aurkezpen bat egiteko PowerPoint bat, egia dela bera, kamera baten aurren ez egiten, eta dira, argazki fijo batzuk, pixel guztiak sumatzen direnak ematen dula, ituz egin dira dituzu argazkiak, ez? Laukitxoiek pixel guztiak, permafrosta jarri kendu berko diozula, eta argazia entzian, behar aurkezten durako bere burua, esaten du, monja bezala zer egiten dugu, goizeko 6:30 esnatzen gara, otoi egiteko, erregu egiteko, bai, otoi egiteko izango da, ze edizio softwareak ezagutzeko, ez dakit banik, 29 urte izan da, nik uste, niretak ere, agian errexago egingo lukela, agian hori izango da bere bideoen xarma ere, ez dakit, aipatu beharra dago, 80.000 erpidez dituela bere kanalean, orduan zerbait ondo egingo du, ez dakit, memeagatik izango den, edo nola konfesatu erakusten duelako, baina, no. Ni bere Instagrama begiratzen ari naiz eta esan bakarrik Instagrametako bideoetan jartzen dituen titularrak nahiko... Adibidez? Begira, da pixkat terapia religiosoa. Cómo rezar con sueño. Rezas mal, te ayudo. Ta carta a Pedro Sánchez, dira. Una vida inútil, te ayudo. Dena horrela da. Carta a Pedro Sánchez. Bai. Bueno, joder. Faltatzea un carta a Pedro Sánchez, te ayudo. Claro. Esatea, ez? Esto agian bai, agian... Proceso para ser monja. Baitu. Mira, norbaitek interesa bali badauka, ba... Nik bai, baina pentsatut momentuz ez dituztela... Pixkatza daukazu, ezta? Bai, hori da, sexu disidentek ez dituzten hartzen... Apaitzak emakumeak izan... Ba, 152.000 seguidore dauzka Instagramen. Zenbat? 152.000. Hau da, jendea... A ber, bai, baina kontutan hartuta zenbat, 1.000 milioi kristau munduan. Bueno, indikan bai, badaka. Bai, eta nik uste dut kasu honetan pixkat meme puntu bat ere hartu duela emakumeak. Bere bideoak ikusita eta deskripzioa eta... Ziur asko bai, baina hau dena pixkat alde batera utzita, zuek galetu nahi zen, ni baino dezente gazteagoak zaretelako, asko hitz egiten ari garelako, ez? Ematen ari den... Dezente gazteagoak ere ez gara. Bueno, 10 bat urte bai. Kalkulatzen dut nik. Ni bai. Ni agian ez. Ez. Bueno, edozein kasutan esan, zuen inguruan asko hitz egiten ari gara, ez? Eta asko gurtzen ari gara gazteak azken aldian, gauza txar guztien iturri beraiek izango balira bezala, normalan helduek egindakoaren hartzaile izaten direnean. Baina, bai ez, nolabaiteko iraultza kontserbadore bat ematen ari dela, interneten sartzen zara eta badirudi, baniko ikustea rorro bezalako neska hau, eta trat wifi eta bla, eta gero, bueno, zuek sumatu duzue? Halako, ez dakit, uolde kontserbadore bat zuen inguruan, nik esango hitz egiten dugu, nik sentxaziakat ez dakit hitz egiten dugu, kontuz, oldarraldi fascista, kontuz, bla, bla, hau dena. Baina nik gero nire inguruan ez dut benetan horrela ukitzen. Sumatzen duan nire inguruan da, beti bezala, gure artean, elkarri mokoka gaudela, hori zalantzari gabe. Baina gero interneten sartzen zara, eta badirudi, kriston, iraultza kontserba ez dakite, agian da, agian da nik aldu duela errealitatearekin kontaktu edo, baina zueko sumatu duzue? Nik, nire kasuan, esan nire inguruan, nire kuadrilla barruan ez duela hori nabaritu. Eda nik duela, kainontan bukatu nuela karrera, eta baneukan adiskideren bat klasean, gero politikaz egiten hasten zinean esaten zenuela. Hombre, agian pertsonanek ez daki asko politikaz esaten dizunean 21 urteko gazte batek Vox benetan alternatiba bat iruditzen zaiola. Ez dakit, hor bai ikusten dela, nik uste hori dela ez jakintasun horregatik benetan, eta jendeak oso errex erosten dituelako diskurtso batzuk. Nik esan, nire inguruan, zorionez, gertuko inguruan,
ez da horrelako inor. Bestela hori tabernan izango genuke arratsalde oso baterako eztabaida. Baian jarrita, eta igual txaloren bat aurpegian egia esan, gauzaren baten arabera, baino egia da. Gero sare sozialetan eta kalean ikusten den testuinguru ez dela berdina. Disoziazioa dago, Bai. esango nuke. Gero bai egia da, sare sozialetan sartzen zaret, gauza batzuk nik ez dut ulertzen zaret. Ikustetuzu Frankoren memeak. Aizue, Franko ez da inoiz, guai esan. Franko, ez dago nondik hartu hori, ikustituzu Frankoren argazkiak hor patata baten gizara, tipo ustelduta, eta jendeak partekatzen dituela da, bai, pantanoak egin zeizat esaten, tio. Ez dakit nola norbaitek ikusi dezaken Franko bezalako norbaitengan, eta Franko bezala beste, amaika ere aipatzea, zerbait modernoa, zerbait apurtzailea, baina nik uste dut ere, neurrandi batean hortik handi joala, ez? Eta gero baita, esango nuke, pobreen altxamendu bat ematen ari dela. Pobrak pobren kontra. Bai, nik hori guztiz ikusten dut ere. Niri iruditzen zait, azken garai hauetan, asko humoretik asko tiratzen dela sare sozialetan. Eta oso iritsiera puntu bat non oso zaila den humorea zer den eta realitatea zer den ezberdintzea. Hau da, adibidez, Frankoren kasuarekin nik, 50 urte horren honetan, meme pila bat ikusitut, eta jende pila batek egiten du humoretik, baina egia da gero errealitatean pentsatzen jarrita esaten duzula, joder, egin zuen guztiarekin nola alduzu humorea egin honekin, ez da? Baina humore hori ez alda baita estrategia bat, hain zuzen ere, mezu atzereko bat dena kamuflatzeko. Izan daiteke, eta uste dut hor dagoela erronka batez ere jendeak ikusteko, hor argi ikusten da nire ustez, jendeak ez dakila oso ondo ezberdintzen, eta gero Landerrek esaten zuen hori ez, zaila dela batzuentzat diskurtsoiek ez sinistea. Askotan sartzen garerako bukle horretan ikusten ditugula milaka bideo, eta azkenean bukatzen dugula denak zure burari egiaztatzen, edo bukatzen duzula azkenean bideo guztiak sinisten. Eta oso zaila dela banaketa hori egitea. Niretzako arriskua da, askotan, figura hauei meme egiten zaila eta bereietaz perre egiteko saiakera bat dagoela, baina benetan gero zuritzen dugula pertsona horrek egin zuena bere garaian. Era bat ados, barkatu Lander, mozu zaitu dela egin dizut keinua moztekoa, zuekin hain gustuan nago izketan, azu zaidala, ez dagoela gaur gurekin, baina gurekin egongo dela berdin Iker Gurrutxaga lankidea. Egunon, Iker? Egunon ekipo, egunon entzule, zer moduz, gaur, animo bilbotarrei, diot atzoko partida eta gero ez delako errazta izango gaur, noizean jaikitzea. Animo. Bueno, bilbotarrei ez, atletik zalei. Bilbotarra izan zaitezke eta futbola posto importa. Hori ere zilegi baita. Eta, gaurkorako bilbotar baten musika ekarri dizuet. Gaur musikariatik pasako baita Arana, Mirari Arana. Bera, esan da ez dela bilbotarra da, proiektu hasi berri batekin dator, bere bakarkako bidean, eta, Hurbil izeneko diskoa publikatu du. Barkatu beharko nao Iker Gurrutxaga lankidea, baina esan dakoa, gaur musikariarekin bat egin ezazue. Eta 20 segunduren faltan goizeko 8:00 Iraia Kanbra, Lander Martínez, 2000 esker eta hurrengora arte. Bihar arte. Ongi izan. Urriak amairu, Bilbo lotan dago, bitartean nire ohea, inoiz baino. Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona.
Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Ukrainako gerra amaitzetik gertu legokela ziurtatu du Donald Trumpek azken orduetan. Ameriketako Estatu Batuetako presidentearen arabera, Errusiak amore mandu bere exigentzia batzuetan eta Ukrainarekin birnegoziaturiko zirriborroa bake negoziaketarako oinarri baliagarri gisa ere onartu du. Ukrainak lurraldeak galtzea onartzen duela esan nahi du honek beraz. We're having good talks. We started with Russia. We're having some talks with Russia. Ukraine is doing well. I think they're pretty happy about it. Egoi Belategi, egunon. Egunon, Pei, egunon entzule guztiak. Errusiak eta Ukrainak elgarri bortizki bombardatzen zioten bitartean aurrera egin dute Dubain Estatu Batuetako bitartekariekin egiten ari diren bake negoziazioek. Milaka pertsonek bat egin dute konplizitate saren aurrean erresistentzia feminista lelopean, Euskal Herriko mugimendu feministak deituriko manifestazioetan. Langatazkak, pentsiodunen eskubideak, gerraren kontrako aldarriak, sexu langileen eskubideak, cis heteropatriarkatuaren konplizitate sareak eta LGTBI plus komunitatearen aurkako erasoak izan dira izpide bestak beste. Indarkeria matxista bere horretan ez dela sustengatzen hainbat aliantza gabe, hitzen aurrean ekintzen beharra azpimarratu dute. Askotan abandonatzen gaituztela gure erasoak salatzen ditugun momentuan, berbiktimatzen gaituztela eta gainera gure esperientziak gurekin konpartitu gabe medioetan salatzen dituztela gurekin kontakturik egin gabe. Eta esango dugu hain zuzen, mundu mailan 50.000 emakume, egunean 137 hil dituztela beraien bikote kalasenidek. Datu hau, jaso du Nazio Batuen Erakundeko emakumea den saiak. Hilketa matxistei aurre egiteko, eremu pribatuko indarkeria matxista zehatzei aurre egiteko politikak eskatu ditu Nazio Batuen Erakundeak. Esparru honetan sartu dituzte hezkuntza, erlazio sanoak izateko gaitasuna, ala feminizidioak kriminalizatzeko legeak. Eta Arkautik ertzaintzaren beste enplegu publikorako eskaintza baterako deialdi egin du, aurreko osatzeko asmoarekin. Aurkeztutakoaren 90%ak bazterketa suspenditu egin zuen eta. Zupiria segurtasun sailburuak azaldu duenez, lehen azterketa psikoteknikoak 4 atal zituen. Arrazonamendua, perzepzioa, espazio gaitasuna eta hezkuntz gaitasunak. Orain, 4 frogak batuko dira eta ezinbesteko izango da gainditze hautaketa fasean jarraitzeko. Antes se exigía el aprobado en cada uno de esos 4 ejercicios y ahora se va a solicitar el aprobado en el conjunto de los 4 edificios. En cualquier caso, es una prueba obligatoria y eliminatoria. Eta azken ordu hauetan ere eztabaidan edota hizketagai bada ere, ostiralean Alemaniako presidenteak Gernikan burutuko duen bisita instituzionala, oraingoz behintzat ez dago baieztatua, bertan izango ote den Felipe VI Espainiar erregea, baina honi buruzko iritzi ezberdinen adierazpen ezberdin horietan, eneko handu eza PSeko idazkari nagusiak esan du, Espainiar gobernuak ez duela barkamena eskatu behar, hau gaurko gobernua badelako Errepublika garaiko gobernuaren ondorengo eta barkamena eskatzekotan hau bera frankismoaren edo estatu kolpea eman zutenen ondorengoek eskatu beharko luketela barkamena. Nosotros no tenemos que pedir perdón absolutamente por nada. En todo caso, tendrán que pedir perdón los herederos de aquel franquismo, de aquel golpe militar que hizo que Euskadi, al igual que toda España, sufriera una guerra civil absolutamente intolerable. Yo no le veo ningún sentido a esa reclamación y desde luego no la comparto en absoluto. Ondorengotza ez du ikusten eneko handuezak gaurko Espainiar gobernuan, hori bai, Maria Jesus San Jose, Lakuako Justizia Sailburuak ondorengotza ikusten du gaur egungo Alemaniako presidentetzan garaiko bombardatzaileekin. El viernes viene a Gernika el presidente alemán, que forma parte del gobierno sucesor del gobierno que decidió bombardear Gernika y viene a honrar a las víctimas del bombardeo, de esa barbarie, de algo que nunca debió suceder. Eta kirol kontuetan esango dugu, punteria faltak puntu bakarrarekin konformatu beharra izatera kondenatu du Athletic Pragan, hutsna berdindu dute. Ernesto Valverde. Iban a la pelea el 1 contra 1, en cada duelo
salían chispas y bueno, era difícil avanzar. Aún así, pues bueno, hemos tenido nuestras opciones al inicio del primer tiempo con esas dos ocasiones de Sanzet. Izan ere aukera garbienak izan zituen Atletikek bai, baina hutsean amaitu zen norgehiagoka ikuskizun neko kaskar batean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Pegi alde batetik, nazional bat errepidea berriz ere arazo iturri istripua eman baita duela gutxi Bilabonan Irunerako norantzan 4 kilometratakoak ziren autopilaketak puntu, horretan duela 5 minutu herri bat itxita zegoen ere. Gainerakoan ohiko autopilaketak aipatu beharretugu Bilboan dian, zehatzago Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Dibili beraz, bertatik igaro behar izanez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Giro bustiarekin jarraituko dugu asteazken honetan bai gutxienez lurraldearen mendebaldean. Goizean ipar isurian eta bereziki mendebaldean hodeiak ugariak izango dira. Zerua ez da guztiz estalirik egongo, tarteko ostartzetxo batzuk zabalduko dira, baina hodeiak ilunak izango dira eta hodei hauek ez zaparrada giroa ekarriko dute. Zaparradak egun sentiar oraindik mardulak izango dira, baina goizean zehar indarra galduko dute eta ez dira oso indartsuak izango. Aldiz goizuri aldean, baina bereziki Nafarro erdi eta hegoan, bertan ateri egongo da eta ostartetxo batzuk izango dira. Eta Araba erdi eta hegoan ere pixkanaga goizean zehar atertzera egingo du. Arratsaldean oraindik Kantauriar isurialdean eta mendebaldean zaparrada txiki batzuk izango dira. Gainantzeko lekuetan giro ateri eta lasaia nagusituko da eta hego isurian eta bereziki ekialdean ostarte politak ere izango dira. Haizeak iparraldetik joko du, lurraldearen hegoaldean bolada bizi batzuk utziz. Temperatura minimoak eta maksimoak hori behera egingo dute. Minimoak 2-0petik eta 8 gradu bitartean arrendituko dira. Aldiz maksimoak Kantauriar isurialdean 9 eta 12 gradu bitartean eta hego isurialdean aldiz 5 eta 9 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Joarra Izburua teknikan, azaroak 26 da, asteazkena. Informazioaren aria. Feminismoak Euskal Herriko kaleak hartu ditu azaroaren 25 honetan indarkeria matxista salatu eta honi aurre egiteko aldarriak ozen zabaltzeko. Milaka lagunek egin dute bat konplizitate sareen aurrean erresistentzia feminista lelopean Euskal Herriko mugimendu feministak deituriko manifestazioetan. Genero indarkeriaren bueltan sortu nahi den gorroto xenofobaz ere ohartarazpena egin dute. Zaloa dila. Baionakoa izan da abiatzen lehena, 6:30 hasi da sutan borroka transfeminista kolektiboak antolatu duen manifestazioa. Oihu eta danborrotxez lagunduta Baionako geltokian hasi eta karriketan ibili dira manifestariak, ondoren epaiskara eraman dute aldarrikapena. 7:30 aurrera, Silban 55 artista kataluniarrak girotu du borroka eguna. Hendaiak ere bere egin du emakumeen indarkariaren aurkako mezua, izan ere bidasoa martxoak 8 asanbladak elkarretaratzea eta performantza egin ditu Lapurdiko herriko tren geltokiaren aurrean. Gasteizen, Donostian, Bilbon eta Iruñean iluntzeko 7 pasata hasi dira mobilizazioak, jendetsuak oso. Lan gatazkak, pentsiodunen eskubideak, gerraren kontrako aldarriak, sexu langileen eskubideak, cis-heteropatriarkatuaren konplizitate sareak eta LGTBI plus komunitatearen aurkako erasoak izan dira hizpide besteak beste. Bilbon Naia Torrealda ikartu du hitza, interpelazio argia egin die instituzioei. Indarkeria matxista instituzioetan ere ematen dala, instituzioek ardura hartu behar dutela, ez jendartearen gan bakarrik jarri ardura guzti hori, indarkeria matxista badelako instituzioek egiten dutena, baina batez ere egiten ez dutena. Hau da, esaten duten guzti hori garbiketa moduan ulertzen dugulako eta aurrerantzean horrelako ardura politikoak hartu beharra ikusten dugulako lehen biziko pausua gure indarkeria matxista honekin bukatzeko. Indarkeria matxista bere horretan ez dela sostengatzen hainbat aliantza gabe. Hitzen aurrean ekintzen beharra azpimarratu du. Kotan abandonatzen gaituztela gure erasoak salatzen ditugun momentuan, berbiktimatzen gaituztela eta gainera gure esperientziak gurekin konpartitu gabe medioetan salatzen dituztela gurekin kontakturik egin gabe. Baita transfobia eta arrazakeriaren aurrean ere. Herritartasun legeak duen garrantzia
zein den maigainan jarri behar da, eta aski da esateaz hemen ez daukagula kompetentziarik, erroldaren ardura badute, horren aurrean bada garaia, neurri ezberdinak hartzeko, eta ez hori bakarrik, transfobiaren aurrean ere hitz eta ekintza gehiago behar ditugu. Azaroako 25 mobilizazio eta adierazpen ugari izan ditu eremu instituzionalean ere, alderdiek eta foru aldundiek bat egin dute indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko unarekin. Goizean atera ziren foru aldundiak adierazpen instituzionalak publiko egitera. Gipuzkoaren kasuan gainera berrikuntza batekin, izan ere indarkeria matxistaren aurkako protokoloa berritu dute. Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusia. Erantzun publikoa ematen denean elkarteratzea edo dena delakoa, protokolo berrian, oinarrian hartu den gauza garrantzitsuena da biktimaren erreparazioa. Donostiako eta Gasteizko udaletan talde guztiek hartu dute parte adierazpenetan. Azken honen kasuan emakundek proposatutako adierazpena entzun da, komunitatearen garrantzia azpimarratuz. Tokiko hurbiltasun sareak indartzea. Elkarri laguntzeko ekimenekin konektatuz, biktimarekin eta haren inguruarekin elkartasunean. Bilboko udalak berriz ekitaldi parte hartzailea egitea erabaki zuen komunitatearen konpromiso horren beharra azpimarratzeko. Juan Mari Aburto Bilboko alkatea. Komunitateak babes lotura garatzeko eta narratiba komunak sortzeko aukera ematen du. Imamatak indarkeria matxistatik bizirik irtendako emakumeak egiteko asko dagoela ohartarazi zuen. Porque no podemos seguir abordando la violencia machista como si fuera un conjunto de casos aislados. Hay que abordarla desde la raíz. Nafarroako erakunde publikoek Nafarroako jauregipean egin zuten bat gobernuak deitutako elkarretaratzerekin. Vox izan ezik, gainontzeko alderdi guztiek hartu zuten parte. Parlamentariek gaztei eman zieten ahotsa denen izenean eta kantuan errefusatu zuten indarkeria matxista. Ana Oio, Nafarroako bigarren presidente ordea. Argitara atera nahi ditugu eskutuan dauden indarkeriak. Eguneroko keinuan, hizkeraren, arazoen ukazioaren edo kontrolaren justifikazioaren pean estaltzen direnak. Indarkeria horiek zein diren argi izatea. Iruñeko udalak berriz indarkeria digitalean jarri du azpimarra. Mundu mailan 50.000 emakume egunean 137 hil dituzte beraien bikotek ala senidek. Datu hau jaso du Nazio Batuen erakundeko emakumearen sailak. Hala da bai, argitaratu berri duten ikerketan nabarmendu da 2023tik 2024 ehuneko 40 behera egin dutela emakumeen hilketek. Hala ere, 15 eta 59 urte arteko emakumeen laurdenak indarkeria matxistaren biktima izan da gutxienez bizitzan behin. Kontinenteen arabera, Afrikan 22.000 eta 600 hilketa matxist izan dira, Asian 17.000 eta 400, Amerikan 7.000 eta 700, Europan 2.100 eta Ozeanian berriz 300. Nazio Batuen erakundeak berretsi du hilketa matxistak aurretiaz datorren indarkeriaren amaiera baino ez dela. Baita ere, krimenen motivazioa emakumearen menpekotasun ustea dela. Informazioaren eta komunikazioaren teknologia berriek indarkeria matxista mota berriak sortu dituzte, deep fake kasuez, kontrolaz, jazarpenaz eta zelatatzeaz mintzo da txostena. Halako jazarpenak hilketa matxisten aurrekaria izaten direla berretsi dute ere. Hilketa matxistei aurre egiteko hain zuzen eremu pribatuko indarkeria matxista zehatzei aurre egiteko politikak eskatu ditu Nazio Batuen erakundeak. Esparru horretan sartu dituzte hezkuntza, erlazio sanoak izateko gaitasuna, ala feminizidioak kriminalizatzeko legeak. Goizeko 9:13, Ukrainako gerra amaitzetik gertu legokela ziurtatu du Donald Trumpek azken orduotan. Ameriketako Estatu Batuetako presidentearen arabera, Errusiak amore eman du bere exigentzietako batzuetan eta Ukrainarekin birnegoziatutako zirriborroa bakea negoziatzeko oinarri baliagarri gisa onartu du. Ukrainak lurraldea galtzeko prest dagoela esan nahi du honek. Hala da bai, Errusiak eta Ukrainak elkarri bortizki bombardatzen zioten bitartean aurrera egin zuten astearte honetan Arabiar Emirerri Batuetan Estatu Batuetako bitartekariekin egiten ari diren bake negoziazioak. We're having good talks. We started with Russia. We're having some talks with Russia. Donald Trumpek adierazi du Errusiarekin hartu eman positiboak edukitzen ari direla eta Ukrainak guzti honen berri izan eta erreman horiek begi honez ikusten dituela. Estatu Batuetako iturrien arabera 28 puntuko jatorrizko bake plana bi aldeen ekarpen gehigarriekin hobetu da eta desadostasun puntu batzuk baino ez omen dira gelditzen. Badirudi puntu gutxiago izango dituela planak, zenbait iturrik 19 puntu aipatu dituzte, baina ez da zehaztu momentuz zeintzuk izango diren aldaketak. Bien bitartean Steve Witkoff
Peskov ordezkari berezia Vladimir Putinekin Moskun bilduko da, eta aldi berean Daniel Driscoll Estatu Batuetako armadako idazkaria Ukrainar negoziatzaileekin bilduko da. Negoziaketak abian dauden bitartean, Siren antiaeroek bere horretan jarraitu dute. 7 eta 19 zauritu zenbatu dituzte Errusiaren eraso masibo baten ostean. Zehazki, Errusiak 486 drone eta misil jaurti ditu, hala ere, Ukrainar defentsak berretsi du hauetako 452 atzeman dituela. Bestalde, indar Ukrainarrek 250 dronekin erasotu dute Errusia 2022an inbasioa hasi zenetik izan den zifrarik altuenetakoa. Agintari errusiarrek 3 hildakoren berri ere eman dute, eta bi aldek aurkariaren erretagoardiak kaltetu nahi dituzte bereziki energia azpiegiturak. Errusiak jakinarazi du Donetxeko Ivanopor hiri hartu duela eta aurrera doazela fronte honetan eta Zaporian ere. Ukrainak berriz ontzi errusiar bat eta material militarraren konponketarako hainbat fabrika erasotu dituela jakinarazi du. Informazioaren aria. Gurean berriz, ertzaintzan sartzeko azterketa psikoteknikoa aldatuko du Arkautiko Akademiak. 150 poliziako lan eskaintza berriera iragarri dulakoak, aurrekoan aurkeztu zirenen 190ak azterketa suspenditu zuen eta. Bingen Zupiria segurtasun sailburuak azaldu duenez, lehen azterketa psikoteknikoak 4 atal zituen, arrazonamendua, pertzepzioa, espazio gaitasuna eta hizkuntz gaitasunak. Orain 4 frogak batuko dira eta ezinbesteko izango da gainditzea hautaketa fasean jarraitzeko. Antes se exigía el aprobado en cada uno de esos 4 ejercicios y ahora se va a solicitar el aprobado en el conjunto de los 4 edificios. En cualquier caso, es una... Psikoteknikoa gainditzen dutenek bigarren proba bat egin beharko dute. Proba hori ere nahitaezkoa eta baztertzaile izango da eta ikasi beharreko gai zerrendari buruzko ezagutzak probatzeko test bat izango da. 3. proba ere psikoteknikoa izango da test erakoa. Bozentu taldeko egunkariek igandean argitaratu zuten Arkautiko Akademia hautagaientzako akademietara barkatu egindako bazaketen filtrazioa ikertzen ari zela eta horretarako Ertzaintzako barne arazoek 33. lan eskaintza publikoko ikasleak galdekatzen ari zela. Eta Ertzaintzak hartutako bideari jarraiki, eskuadra mosoek atxilotuen jatorriari buruzko informazioa ematen hasiko dira urteko txostenean urtarriletik aurrera. Segurtasun kontseilariaren esanetan, erabakia datorren urtean sartuko da indarrean, polizia jardueraren 2025. urteko txostena aurkeztean. Delituen tipologia eta delitugileen profila zehaztuko dira jatorria barne. Ertzaintza pasaden urriaren 14an hasi zen atxilotuen nazionalitatea aipatzen, immigrazioa eta segurtasun gabezia lotzen dituzten diskurtsoak elikatzea saiesteko, hala zioten behintzat. Josep Lluís Trapero eskuadra mosoen arduradun nagusiaren arabera urteko balantzeak agerian utziko du gertatzen diren lapurreta asko atzerritarrek egiten dituztela eta aldiz, sexu eta ustelkeria delitu gehienen atzean espainiarrak daudela. Esan du ere delitua gauzatzeko fakturaren atzean dagoen arrazoia egoera soziala dela. Eta Poloniako justiziak urratsak ematen jarraitzen du Pablo González euskal kazetariaren aurkako prozesuan. Astearte honetan aurretiazko entzunaldia burutu dute Varsovian eta epaiketarako data berri bat ere ezarri. Otsailaren 25. Zehazki, Gonzálezen aurkako akusazioa Polonian 900 egunez preso egontzeneko berdina da. Errusiaren aldeko espioitza, Poloniako justiziak bertan bera utzi zuen Gonzálezen aurkako prozesua kazetaria askatu ostean, baina aurtengo abuztuan berriro berraktibatu zuen. Zehazki, González gaur egun Moskun bizi da eta Poloniako justiziaren balizko zigor batek ez luke bere halako eraginik izango beregan, baina Europar Batasuneko lurraldetan sartzea eragotziko lioke Euskal Herria barne. Donostiako udalak iragarri du Aldezarreko eta Erdialdeko ekitaldiak mugatuko dituela hiriko bizikidetza errazteko. Jon Sausti alkateak azaldu duenez ekitaldiak deszentralizatzeko neurriak hartu beharko dituzte udal zerbitzuek. Udal honek 2023. urtean turismoa zuzentzeko plana onartu zuen, 2023-2027 urte bitartetan bete garatu eta kunplitu behar den plana da. Eta plan honek badauka horrelako ideia sendo bat, oinarrizko ideia bat, eta da personen bizitza kalitatea erdigunean jartzen dugula. Hori dela eta hiriko erdiguneko jardurari buruzko txosten bat egin da eta emaitzak ikusita gertakari errepikakorrek sortzen dituzten eragozpenak konpontzeko neurriak hartuko dituzte. Entzuketa fase desente egin ditugu eta hortik
jakina ikusi dugu, turismak bere gauza positiboak eta baikorrak baditula, nola ez, eta horiek ondo egiten jarraitu behar dugula, baina bere kezka eta bere elementu negatiboak ere badituela. Eta horriei erantzuna ematea tokatzen zaigula. Edozein ekitaldi antolatzerakoan alde zaharra eta erdialdea ez diren auzoak lehen esten saiatuko dira inpaktuak murrizteko eta hiriko jardueren banaketa orekatua bultzatzeko. Hirigintzari dagokienez ere esango dugu, EAJ eta Juntsek zalantzan jarri dutela funts putrei etxe bizitza erosteko debekatzeko legea. Sumarren lege proposamen honek ez du Kongresuko lehenbiziko tramitea gaindituko, RC, EH Bildu, Podemos eta BNGak babestu dute bakarrik ekimena. Lege proposamenak egungo etxe bizitza legia eraldatzea proposatzen du, etxe bizitzen jabetza esklusiboki pertsona fisikoena izan dadin, eragile ekonomiko, sozial irabazi asmorik gabeko erakunde entitate erlijiosoen salbuespenarekin. Sumar mugimenduko Alberto Ibañezek konfort eremutik irteteko dei die gainontzeko alderdiei. El conflicto no es demográfico, es de inversión y especulación. El conflicto es que mientras hay gente que no puede dormir porque no sabe cómo pagar el alquiler, hay quien gana dinero durmiendo. Ekimenaren alde egin dute ERC, EH Bilduk, Podemos eta Podemosek barkatu eta baita BNGak ere. Gutxieneko testua dela defendatu dute, hala ere ez daneko izan PSOE eta EAJarentzat. Ekimena kritikatu dute Gabriel Arrue PSOE eta Maribel Bakero EAJ. Nuestro modelo es el del presidente del Gobierno solicitando por primera vez en el Consejo Europeo que desde Europa se articulen medidas legales para frenar la compra de vivienda para uso no residencial. No nos parece lo más acertado plantear medidas que, aunque sus objetivos sean socialmente deseables, no tengan en cuenta las consecuencias que van a generar, muchas veces contrarias al objeto que se pretende, es decir, al acceso a una vivienda digna y asequible, bien en propiedad, bien en alquiler. PP, Vox eta Juntseko hautetxiek bat egin dute beste behin ere neurriak etxebizitza eskaintza murrizten duela esanaz. Kontu ekonomikoetan aldiz, Bizkaiko golkoan antxoa gaztearen kopurua nabarmen hasi da, bataz besteko historikoa bikoiztuz, Lakuako exekutiboak eta Azti zentroak Juvena 2025 kanpaina zientifikoan egin duen ikerketaren arabera. Albistonak lortutako estimazioek ugaritasun maila handia berresten baitute eta gazteen biomasa 500 eta 54.781 tonatan kokatzen dute. Kopuru honek igoera nabarmena dakar 2024an erregistratutako 255.354 tonekin alderatuta. Irailaren 5etik urriaren 10 bitartean garatutako Juvena kanpainaren emaitzek 2026ko kostako arrantza kanpainarako erreklutamendu ona aurreratzen dute eta maiatzean bioman kanpainak markatutako aurreikuspenak berresten dituzte. Aztek berak gidatutako beste kanpaina horrek biomasa heldu handia eta arrautza ekoizpen altua estimatu zituen. Eta elak eta labek greba deitu dute Siden horren Gasteizko lantegian, gaurko azaroaren 28irako eta abenduaren 2irako. Sindikatuek diote, 4 langile kanporatu dituztela, lan sindikala egiteagatik eta lan baldintzetan diskriminazioa zegoela salatzeagatik. Zehazki, sindikatuek langileak berriro ere hartzeko eskatu dute, kaleratzeak lan sindikala egiteagatik eta lan baldintzetan desberdintasun egoera basalatzeagatik jaso zelako gatazka. Ela eta laben ordezkariek eta kaleraturiko 4 langilek prentsaurrekoa burutuko dute gaur bertan enpresa atarian egoera azaltzeko eta Sidenorreko hainbat lantegitako langilek ere elkarretaratzea burutu zuten astelen honetan Basaurin eta gaurko honetan greba eguna ere izango dute. Eta azkenik kontu ekonomikoekin borobiltzeko bestelako lankontuak izan ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako kartzeletako langilekin hitzarmen berria sinatu du Lakuako gobernuak, espetxetako eskumena bere gain hartu zuenetik Maria Jesus San Jose Justizia Sailburuak esan du lan baldintza eta ordutegietan lehen adostasuna lortu dutela eta horrek Euskal Espetxe ereduari egonkortasuna ematen diola. Martutene, Basauri eta Zaballan 1700 preso daude egun eta 800 langile. Kartzela sektoreko lan hitzarmen berria sinatu du Lakuako gobernuak sindikatuekin. 5 urtetarako hitzarmena betetzeko 2.700.000 euro jarriko ditu. Maria Jesus San Jose Sailburuak goraipatu egin du lortutakoa. Va a suponer un avance en la consolidación del modelo penitenciario vasco al mejorar las condiciones laborales del personal, garantizar la adecuada prestación del servicio. Akordearekin lan baldintzak hobetu eta hala presoei zerbitzu hobea emateko aukera dutela langileek goraipatu du San Josek, gizarteratzea, duintasuna eta giza eskubideak
dituztela oinarri. 2021 hartu zituen Martutene Basauri eta Zabaiako espetxeak bere gain Lakoko gobernuak. Kirol aria, naiz irratian. Goizeko 8 eta 25 kirol kontuak ere aipatu beharra dauzkagu goiz honetan, izan ere punteria faltak, puntu bakarrarekin konformatu behar izatera kondenatu du Athletic Pragan, aukera garbienak izan arren, hutsean bukatu zen Orgeiakoka, ikuskizun kaskar batean. Jon Garate. Azteko moduko partida halakoxea izan da, aste arte honetan Fortunarenan Slavia Pragak eta Atletikek elurpean jokatutakoa. Golik ez hutsean markagailuan eta bietako bati ere balio ez dion puntua. Aukera garbiak zurigorriek izan zituzten hori bai, lehen zatian jokaldi garbienetako bat, Oian Sanzetek izan zuen kontraeraso batean, baina baloia atzean geratu zitzaion Nafarrari eta ezin ondo errematatu. Aipatzeko gutxi gehiago, lehen 45 minutuetan. Bigarren zatian bazirudien beste energia batekin atera zelaira Ernesto Valverderen taldea, aukera bikoitza garbia izan zuen Robert Navarrok, bata eskuinarekin egindako errematea, bestea burukada galanta, baina bietan ere Slavia Pragako atezainak Stanekek sekulako geldituak egin zituen zuri-gorrien gola galarazteko. Hortik aurrera aldaketak egin zituzten entrenatzaileek bai, baina berdegunean etzen alakorik somatu. Pragaren joko geldoak eta behin eta berriz oztopatuak gain hartu zuen beste behin, eta alaxe apartegorik gabe, hutsean amaitu zen partida. Aipatu moduan, bietako bati ere balio ez dion puntua. Ernesto Valverde. Iban a la pelea el 1 contra 1, en cada duelo salían chispas y bueno, era difícil avanzar. Aún así, pues bueno, hemos tenido nuestras opciones al inicio del primer tiempo con esas dos ocasiones de Sanzet y luego en el comienzo también en el del segundo, que hemos tenido tres muy claras de Robert. Una pena para nosotros no haber marcado ahí. Luego el juego se ha ensuciado bastante. Ellos han empezado a sacar jugadores muy altos arriba y a golpear y ya ha habido un montón de faltas. Bueno, el árbitro ha pitado un montón de faltas y apenas el juego tenía continuidad y era una pelea permanente. Eta bestalde, Aitor Arregi gure adituaren balorazioa onats. Atletikek izan ditu bere aukerak eta ez du sartu. Azkenean urte guztian gertatzen ari zaionan erakusle jore bada. Sortzen du, ez du sartzen eta gero sufritzea tokatzen zaio. Slaviak ere izan ditu pare bat garbi. Aipatzearen Atletiken Unai Simon oso ondo, Rego oso ondo, kezkatzekoa gaur adibidez Nico Williams ez dela inungo momentutan azaldu. Segi egin behar dute, segi egin behar, ez da besteikan. Eta bueno, hoxe, luze egiten nahi zaio txapelketa hau, eta bain datosten aurkariak zezengo horradia toreatzeko, eta bueno, ze moduz duak ion. Sailkapenean gaurko partiden faltan, 28. da Atletik 4 punturekin, 3 partida geratzen dira ligaxka amaitzeko eta AC3. Hurrengo hitzordua abenduaren 10ean izango da, asteazkena Bizkaitarrek PSG egungo txapelduna hartuko dute San Mamesen. Ondoren Italiara joan beharko dute Atalantaren aurka jokatzeko, eta etxean San Mamesen amaituko dute ligaxka Portugalgo Sportingen aurka. Eta Elitzu Ramla talde israeldarraren aurka, bi partiduetatik lehenbiziko irabazi du Lointek Gernikak Bulgariako Sofian Armaiak utxik zaudela. Bitartean, Gernikan manifestazioare egin dute talde israeldarra lehiaketatik kanporatzeko eskatuz. Lander Martínez, egunon? Egunon Pei, egunon entzuleok. Asteazken honetan jokatuko dute bigarren partidua Bizkaitarrek talde israeldarraren kontra. Gernikarrek lehen kolpea eman dute eta 16 puntuko aldeaz irabazi dute 75 eta 81 lehenbiziko neurketan. Gogoz kontra jokatu beharraren ondoriotako bat izan zen jokatzeko tentsio aurkitzea asko kostatu zitzaiela. Zorionez Aneola eta Besoir eta Polleros martxan jarri zirenean den aldatu zen. Aurreneko laurdena 26 eta 16 amaitu zen, atxeden aldira 39 eta 46 aurretik ziren Gernikarrak eta bigarren zatian erreakzioa berretsi zuten ea bihar berdin jarraitzen duten.
Aurreneko zati bikaina, alferrik galtzen utzi du Saski Baskoniak Kaunasen, 82 eta 67 galdu du Euroligan lehen erdian, hankapean erabili zuen Zalgiris talde Gasteiztarrak, baina bere egin zuen Demak aurrera egin ala eta egurra jaso zuen azkenean. Nekeak jota kaso, baina era berean markagailuan bere buruatzetik ikusi zuelarik, talde joko albo batera utzi zuten arabarrek eta kolpez kolpe partidaren agintea berreskuratzen alegin zirenean egurra jaso zuten. Bestalde eskualoian, Bidasoa Iruneko 35 irabazi dio Potai Saturda talde Rumaniari hartalekun final 8etarako sailkapena berretxiz. Norgehiagoka Flensburgek multzoko beste bistan lorutako garaipenak balintzaduta hasi da. Emaitza horrek Gipuzkoarren esku uzten baitzuen euren helburua garaipen propio batekin ziurtatzeko aukera. Irundarrak defentsa biziarekin hasi duten norgehiagoka eta kontrako artean eraginkorra aritu dira. Hala ere talde Rumaniarrak azken postuan iritsi den arren ofizio erakutsi du eta markagailua iraultzea lortu du etxekoak nahastuta utzi dituen partzial gogor baten ondoren. Bigarren zatian egonkorrago aritu dira eta abantaileri usta lortu die momentu oro. Minutuek aurrera egin ala markagailuko aldea handitzen joatea lortu dute. Amaieran markagailua Euskal Herritarrentzat 35 eta 30. Eskerrik asko, Lander. Arte. Eta nazioarteko kontuei esango dugu, merkataritza eta garapenari buruzko Nazio Batuen konferentziak plazaratutako txosten baten arabera, Palestinan Israel egiten ari den genozidoaren ondorioz, historiako krisi ekonomiko larriena pairatzen ari da lurraldea, 20 urteko aurrerapen ekonomikoa eta soziala galduta. Israel egiten ari den genozidioak inoizko krisi ekonomiko larriena eragin du, gainbehera egoeran luzeran den palestinar ekonomia ia erabateko kolapso fasean gelditu baita, gizarte eta ingurumen arloko ondorio sakonekin. Merkataritza eta garapenari buruzko Nazio Batuen konferentziak argitaratutako txosten batek azaldu du egoera hau, eta azterlanak ondorioztatu du laguntza handia jasota ere 2023ko urriaren aurreko egoerara bueltatzea hainbat hamarkada arditzakela. 2024an Gazako barne produktu gordina 183 murriztu zen 2023ekin alderatuta, eta pertsonako barne produktu gordina berriz $161 jaitsi zen munduko txikienetakoa. Txostenak ere ohartarazi duenez, Palestinako lurralde okupatuetako azpiegiturei, produkzio aktiboei eta zerbitzu publikoei egindako kalten ondoriozko krisi ekonomikoa mundu mailan 1960tik izan den 10 okerrenen artean dago. Gazan berriz, herritar guztiak dimentsionitzeko pobrezio egoeran daude eta Cisjordania bere historiako atzeraldi ekonomikorik larriena jasaten ari da. Egin izan diren beste estimazio batzuekin badator txosten hau, kalkulatu baita 70.000 milioi dolarretik goiti beharko direla Gaza berrera ikitzeko, eta berriz esango dugu, zehazki, Alemaniako Max Planck ikerketa institutuaren arabera, azken 2 urtetan Israelek 100.000 pertsona hil ditu Gazan. Pentsa Gazako erakundek 2023ko urriaren 7az geroztik 79.500 eta 56 hildako zenbatu dituzela, baina Alemaniako aipatu erakundeak 100.000 direla baieztatu du. Gainera, zenbaketa horretatik kanpo utzi ditu gerraren albo kaltez hildakoak izan gose egarri edota gaixotasunek eraginda. Alemaniari ikerlariek diote 2024ko abenduaren 31 arte Israelek 70.000 eta 87.000 lagunen artean hil zituela Gazan, eta pasaden urriaren 6 bitarte ziurrenik 100.000ko langa igaroko zuela barkatu. Gazako bizi itxaropena bortxaz jaitsi du estatu sionistak eta bataz besteko heriotza dina 36,4 urtekoa da uneotan. Israelek palestinarrak hiltzen baititu egunero, eta azken berriena buruz armada sionistak jarritako lerro horia delakoa pasatu izana argudiatuta 5 lagun gehiago hil dituzte, kasunetan Rafairian. Eta Venezuelari eraso egiteko eszenatokia prestatzen jarraitzen du Donald Trumpek. Narkotrafikoaren kontrako borroka aitzakitzat hartuta, muga kontrolatu nahi duela dio Etxe Zuriak, Venezuelan Nicolas Madurok maniobra militarrak egiten diardu etengabe eta tentsioa hazten ari da. Pasaden astelenean Los Soles izeneko ustezko talde venezuelarra, talde terroristatzat hartu zuten estatu batuetan. Hori itxurakeria hutsa zela erantzun zion Nicolas Maduro presidenteak. Alabaina, Trumpek bere errelatua sendotu eta Venezuelan militarki operazioak justifikatu nahian dabil. Nazio Batuen erakundeak berak ukatu egin du Venezuela estatu batuetara droga sartzeko bide nagusien parte denik. Trumpek ordea berearekin jarraitzen du, itsasoan
81 lagun hil ditu dagoeneko Washingtonek ustez droga zeramaten ontziak bombardatu ostean. Orain Trump Venezuelako mugetan ekintza zuzen egiteko aukeraz mintzo da. Maduroren gobernua isolatzeko asmoarekin dabil aspaldidanik etxezuria eta hegazkin konpainia guztiak ohartarazi ditu Venezuelako aire eremua gurutzatzea arriskutsua dela esanaz. Bada Hego Amerikako herrian zuzenean nahi du eragin Trumpek eta hala urteetan Estatu Batuetako armadak egindako maniobra handienak egin ditu. Honean hitz egiteko prest dagoela esan du Trumpek, baina txarrera ere erantzuteko prest dagoela. Venezuelak naita Estatu Batuetara migratzaile eta trafikatzaileak bidaltzen dituela berretsi du Trumpek. If we can save lives, if we can do things the easy way, that's fine. And if we have to do it the hard way, that's fine too. I'm not going to tell you what to do. Aitzitik Maduro ziur agertu da ezingo dutela Venezuela garaitu. Cómo se están levantando movimientos de solidaridad en todas partes de apoyo al esfuerzo victorioso del pueblo indestructible de Venezuela frente a estas acechanzas. Munduko petroleo reserbarik handienetakoa du Venezuela, hori gogora ekarri behar da beti, eta horrek Estatu Batuen kapitalismo basati eta goze naia erakarri du aspaldi. Irakeko inbasioarekin paralelismoak ikus ditzakegu, edozein justifikazio nahikoa baita herrialdea hartu eta hango baliabideak bere ganatzeko. Informazioaren aria. Xabi Erranduaga tenore donostiarrak urrezko danborra jasoko du urtarrilaren 20an, hiriaren izena mundu mailara eramateagatik hautatu dute Donostiako udaltaldeek. Bai, atzoko berria dugu, esan bezala, Xabi Erranduaga Martínez, 1985ean Donostian jaioa, mundu mailan gehien eskatzen eta errespetatzen den tenoretako bat izango dela urrezko danbore berria. Oso gazterik ekin zion bere ibilbideari, 8 urte eskasekin Donostiako Orfeoian abesten hasi baitzen 15 urterekin bakarlari zela. Gainera musikene goi mailako eskolan ikasi zuen 2014tik 2018ra eta nazioarteko aintzatespenak ditu, hala nola operako zein zartzuelako lehen saria Pragan 2019an egindako operalea lehiaketan, edota International Opera Walden lehen saria 2008ko abeslari gazte honenaren kategorian. Eta baipatuko dugu baita ere Michelin izarrak, zehazki, 3 izar dituztenek, Euskal Herriko 3 izar dituzten jatetxek beraien izarrak bere horretan mantendu dituzte, eta hor daude besteak beste Eneko Atxa, baita ere Martin Berasategi, eta aipatuko dugu baita ere zergaitik ez lehenbiziko izarra eskuratu duten beste hainbat Euskal Herriko 4 jatetxe berri ere, orain aurrerantzean zerrendaren parte direla. 3 minutu goizeko 9:00 gutxi izan daitezen, euraldia eta trafikoa ere errepasatuko dugu. Egoi, errepidei dagokionez lehen bagenuen anabasa, une honetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Pegi, berdintxu jarraitzen du egoerak, gogora ekarri behar dugu, istripua izan dela nazional bat errepidean, zehazki Bilabonan Irunerako norantzan, duela ordu erdi 4 kilometrotakoak ziren punturretan autopilaketak, herri bat itxita zegoen ere, trafiko zuzendaritzak ez du eguneraketarik egin, eta baita ere, gogora ekartzea, trafiko motela topatuko duzuela Bilbo handian. Seguraldiari dagokienez esango dugu, temperatura hotzak dauzkaula goiz honetan, 3 gradu besterik ez Donibane Garazi eta Maulen, 4 gradu Gasteiz eta Iruñean, 6 gradu Baionan, 7 Donostian eta 10 Bilbon. Eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Giro bustiarekin jarraituko dugu asteazken honetan bai gutxienez lurraldearen mendebaldean. Goizean, ipar isurian eta bereziki mendebaldean hodeiak ugariak izango dira. Zerua ez da guztiz estalirik egongo, tarteko ostartzetxo batzuk zabalduko dira, baina hodeiak ilunak izango dira eta hodei hauek zaparrada giroa ekarriko dute. Zaparradak egun sentiar oraindik mardulak izango dira, baina goizean zehar indarra galduko dute eta ez dira oso indartsuak izango. Aldiz, Hego Isuri aldean, baina bereziki Nafarro herri eta hegoan, bertan ateri egongo da eta ostartzetxo batzuk izango dira. Eta Araba erdi eta hegoan ere pixkanaga goizean zehar atertzera egingo du. Arratsaldean oraindik Kantauriar isurialdean eta mendebaldean zaparrada txiki batzuk izango dira. Gainontzeko lekuetan giro ateri eta lasaia nagusituko da eta Hego Isurian eta bereziki ekialdean ostarte politak ere izango dira. Haizeak iparraldetik joko du, lurraldearen hegoaldean bolada bizi batzuk utziz. Temperatura minimoak eta maksimoak hori behera egingo dute. Minimoak 2 zeropetik eta 8 gradu bitartean arrendituko dira.
Aldiz, maksimoak Kantauriar isurialdean 9 eta 12 gradu bitartean, eta Hego isurialdean aldiz 5 eta 9 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Bizitza urratsez urrats marrazten den ibilbidea da, eta urrats bakoitzak honaino ekarri gaitu. Gaur, une batez, erritmoa jaitsi dugu. Egindako bidea miresteko. Axola duena ez baita etorkizuna bakarrik, bizitakoa da. 60 urte elkarrekin ibiltzen, eta oraindik egiteko duguna. Durangoko azoka, kulturaren jaialdia, abenduaren 5-tik 8. Beno, eta bihar zer erosiko dugu bazkaltzeko? Bada Gabonetako bazkaria. Beno, ikus dezagun. Txuletoiak saskira. Azpiazuna saskira. Baina oraindik badugu denbora. Arkumeari nik klik esaten diot. Sartu baserria kilometro 0.eu helbidean eta erosi Gabonetarako merezi duzun bertako haragirik onena. Baina bihar zer jango dugu? Tira emakumea, astirik ez dugulakoan ala. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, alkainen. Tornilloa jadanik estu dago, baina oraindik badu buelta bat gehiago. Etxera noa, Iruñeara, nola ilargira ete. Nafarroako bertso finala, naiz irratian. Arratsaldeon, Andoni. Kaixoli, arratsaldeon. Eli Paola eta Andoni Rekondoren eskutik eta Lazne Untxaloren laguntzarekin. Larun bat honetan 4:00 hasita Iruñeko Nafarroarenatik. Arratsaldeon ongi etorri zer berso goxez altzatoz. Nafarroako bertso finala, naiz irratian. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Informazioaren aria. Heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta asteazken goiz honetan gurekin daude Ane Urkiri, Naizeko zuzendaria eta baita Laura Mintegi, EHUko irakaslea eta idazle. Egunon. Kaixo, egunon. Egunon bai. Zer modu zaudete? Bueno, gripia eskibatzen, pixkat. Moengoz aguantatzen, baina bai. Ane? Ondo bai, Durangori begira, ega da makinak berotzen ari dira argitaletxe guztietan eta irakurleok ere bai. Adi, egongo era, segurazki liburu aurkeztuko duzuan, Durangon? Bai, hala da bai. Bai, Nerea eta beste batena eta bai.
Bueno, hor Garazi Kastainok elkarrizketa intzizun eta guzti, gure lankideak berriki. Bai, oso gozua, bai, gozatu nuen berarekin, bai. Bueno, zoritzarrez, errealitatea ez da hain goxoa izaten. Eta gaurko honetan baipatu beharra dugu. Feminismak Euskal Herriko kaleak hartu dituela. Azaroren 25 honetan indarkeria matxista salatu eta horri aurre egiteko aldarriak ozen zabaltzeko. Milaka pertsonek egin dute bat, konplizitate saren aurrean erresistentzia feminista lelopean, Euskal Herriko mugimendu feministak deitutako manifestazioekin. Genero indarkeriaren bueltan sortu nahi den gorroto xenofoboaz ere, ohartarazpena burutu dute. Zaloa Badiola. Baionakoa izan da abiatzen lehena, 6:30 hasi da sutan borroka transfeminista kolektiboak antolatu duen manifestazioa. Oihu eta danborrotxez lagunduta Baionako geltokian hasi eta karriketan ibili dira manifestariak, ondoren epaiskara eraman dute aldarrikapena. 7:30 aurrera, Silban 55 artista kataluniarrak girotu du borroka eguna. Hendaiak ere bere egin du emakumeen indarkariaren aurkako mezua, izan ere Bidasoa martxoak 8 asanbladak elkarretaratzea eta performansa egin ditu Lapurdiko herriko tren geltokiaren aurrean. Gasteizen, Donostian, Bilbon eta Iruñean iluntzeko 7 pasata hasi dira mobilizazioak, jendetsuak oso. Lan gatazkak, pentsiodunen eskubideak, gerraren kontrako aldarriak, sexu langileen eskubideak, cis-heteropatriarkatuaren konplizitate sareak eta LGTBI+ komunitatearen aurkako erasoak izan dira hizpide besteak beste. Bilbon Naia Torrealda ikartu du hitza, interpelazio argia egin die instituzioei. Indarkeria matxista instituzioetan ere ematen dala, instituzioek ardura hartu behar dutela, ez jendartearen gan bakarrik jarri ardura guzti hori, indarkeria matxista badelako instituzioek egiten dutena, baina batez ere egiten ez dutena. Hau da, esaten duten guzti hori garbiketa moduan ulertzen dugulako eta aurrerantzean horrelako ardura politikoak hartu beharra ikusten dugulako lehen biziko pausua gure indarkeria matxista honekin bukatzeko. Indarkeria matxista bere horretan ez dela sostengatzen hainbat aliantza gabe. Hitzen aurrean ekintzen beharra azpimarratu du. Kotan abandonatzen gaituztela gure erasoak salatzen ditugun momentuan, berbiktimatzen gaituztela eta gainera gure esperientziak gurekin konpartitu gabe medioetan salatzen dituztela gurekin kontakturik egin gabe. Baita transfobia eta arrazakeriaren aurrean ere. Herritartasun legeak duen garrantzia zein den maigainan jarri behar da eta aski da esateaz hemen ez daukagula kompetentziarik erroldaren ardura badute, horren aurrean bada garaia neurri ezberdinak hartzeko eta ez hori bakarrik transfobiaren aurrean ere hitz eta ekintza gehiago behar ditugu. Hain zuzen, aipatuko dugu, azaroak 25 honek ekarri dizkigun mobilizazio eta aldarri guzti hauek, gainera berriki ere indarkeria matxistari dagozkion datuek erakusten dute, badagoela zer egina, jakin nahi dugu, ea zuek zer nolako hutsune eta beharrak identifikatzen dituzuen, zurekin hasiko. Bai, nik nabarmentzeko Bilgune Feministak egindako leloa, ez? Violentzia matxistan aliantzak eta konplizitateak asko dakela eragina violentzia matxista existitzen jarraitzeko eta nik uste dut azken urtietan eman dian eraso eta violentzia hauen gaku hori izango zala, ez? Michel Pelikoten kasua dor, baina baita Manada eta beste violazio edo violentzia kasu askotan aliantza hauek doz, eta hauek ezerezean utzi ezian, violentzia matxistak hor jarraituko dau naiz eta hain handi baten atzoko mobilizazioak eta azaroako 25 bakoitzean ikusten dian mobilizazio indartsu horiek mugimendu feministari ematen dio, ez, nola baiteko auspoa aliantza hauek desegiteko eta nolabait emakumeen arteko saretzia eman violentzia matxistai aurre egiteko, baina nik uste dut gaku hori dela eta gero ere bai aurreko egunetan emakundek esandaku ere bai uste nabarmenduen behar dela violentzia matxista edo genero indarkeria edo gutxiespene emakumeekiko ikusten dela arlo guztietan, denoi eragiten digu. Denoi eragiten digu bai eta globalki ere bai, da violentzia bat emakume guztioi eragiten diguna eta hori ere nabarmendu nahiko noan. Laura? Bai, alaze da, nik uste dut
guztiz egiturazkoa dela arazo hau, estrukturala da, eta begiratzen den bitartean emakumeen arazo bezala ez da konponduko, ez da emakumeen arazoa, hala da. Pizka-pizkanaka nik uste dut apurka-apurka ari garela ikusten, gizarte osoa inplikatu behar dela. Nik oraindik ez dut ikusten privilegiodunak prest daudenik privilegioa galtzeko, hori hala da, ez dut ikusten. Kanpotik begiratzen diote kontuari, beraiekin joango ez balitz bezala. Ez da gainera belaunaldi kontua, zoritzarrez, ikusten dugu jarrera hori gizonezkoen belaunaldi guztietan dagoela, hau da, ez datorrela bat, beraien buruarekin, ez dela beraien arazoa, eta nik ez dut hori aldatu arte, nekez emango zaiola buelta egoerari, ez? Hau da, konplizitateak bilatu behar dira, eta bilatu behar dira implikazioak. Eta nik egia esan ez ditut ikusten privilegiodunak implikatuta honetan. Banakakoak, hemenetan dauden esperientziak, iniziatibak, baina martxa honetan beste undaka mende ibiliko gara berdin. Nik uste, Laurak esandakoan bidetik ikusten du belaunaldi berri batzuk ere, bereien privilegioak alboratzeko ez dozela prest, eta gaina pixkat ere oldartu egiten diala, gizontasun eredu horretan. Eta uste hori dela egin behar handienetako bat, bai ikusten da, adibidez, edo nik behintzat sentsazioa dakat, emakume gazteak gero eta aldunduago dozela, edo gero eta feministago sentitzen diala, edo gaztetik, sentitzen duela feminismoaren olatu honetara igotzeko premia, eta kontrara gizonezkoetan ikusten da pixka, nolabiteko retxazo moduko bat, eta nik uste hori konpondu ezian, ez dela konponduko esparru guztiak hartzen duan violentzia matxista hau. Bai, hain zuzen ere, bai ikusten dut, eta hori bada nobedadea azkenengo belaunaldi hauetan, gero eta handiagoa dela etena edo gap edo utxunea nesken eta mutigen artean. Hau da, aurreko belaunaldietan emakumeek bazekiten zer zegoen, baina nolabait amore edo nik izugarri gorrotatzen dudan esaldia, por la paz una Ave Maria, filosofiapean, amore ematen zan, edo ametitu, edo moldatu egiten ziren emakumeak egoerara. Eta hori bai aldatu da, eta hori pozgarria da. Hau da, gaur egungo belaunalditako neska gazteek esaten dute zertan, ez du zertan hau ametitu behar. Eta orduan, bai ikusten ari naiz polarizazio bat gertatzen ari dela, belaunaldi bereko mutilak ez dira reakzionatzen ari modu solidario batean, eta orduan bai ikusten dut bikoteetan ere nabaritzen ari dela hori, eta ja emakumeek eta bikotean emakumeek ez dute onartuko aurreko belaunaldiek onartu dutena. Aipatuko dugu ere baita ere, noski atzokoan ere Euskal Herriko Bilgune Feministako kidak ere kritiko izan ziren instituzioekiko, baina kasu partikular bat ere aipatuko dugu, tokiko mailan sona izan du, nazio mailan zain beste, baina Irunen arazoak izan dira 5. berdintasun planarekin. 2022 urtean parte hartze saio bat egin zen, herriko eragile feministekin batera, eta bertako ekarpen guztiak eta baita ere inkesta bat okerrez bat limanago berdintasun plan horretan sartu zuten. Arazoa hirian egoten den arazo esanguretxenetako bat, alardea bera, eta gertatu dena da, orain gobernu aldaketekin eta EAJ eta PSren arteko gobernu akordioaren bitartez, alardeari zegozkion erreferentzia guzti horiek berdintasun plan horretatikan ezabatu egin direla, horren ostean herriko 21 eragile feministek bai arartekoaren gana jo dute, eta baita ere emakunderen gana, eta atzokoan Miren Elgarrestari honi buruz galdetu genion. Puntu ezberdinen artean zalantzarik gabe alardearen aipatu genuen, eta ezinbestekotzat jotzen dugu
berdintasun plan horretan herrian dagoen auzia edo behintzat alardea parekidea izateko eman behar diren urratxe hoietarako nolabait aintzat hartzea. Eta hori izan da emakundek eman duen gomendioa, gure balorazioak edo nolabait gomendio marko baten barruan sartzen da, baina ezinbestekotzat jotzen dugu alardearen ekintzak eta prozesu horretan jarraitzea. Berdintasuna ere da, jaien parte, eta jakin nahi dugu, ea nola ikusten duzuen gertatutako hau, eta bereziki arazonek dakarrena, festagun horietan aipatzen dela, baina urtean zehar airean gelditzen dela kontuan. Bai, nik uste dut, alarde bezalako auzi hain garrantzitsu bat, gaina Irun eta Hondarribia bezalako herrixetan, eta ikusten dana, ez? Emakumearen bazterkeria bultzatzen doan tradizio bat bezala dagoela hori espaldin bado berdintasun planian, uste utzune nabaria dagoela. Herrian gertatzen diren auzi guztiak berdintasunaren kontra egiten duenak eta berdintasuna auspotu beharko zeuenak, iruditzezat berdintasun plan baten egon biharko zala. Hala ere iruditzezat baita ere zenbait udaletxetan ere berdintasun planak aurre ateratzeko zailtasunak egoteaz gainere badauala nolabaiteko zailtasuna violentzia matxista bat edo gertaera matxista bat gertatzen denean protokoloak bihar dira eta horiek ere nahiko berriak dira eta oraindik ere udaletxe batzutan uste dut kostau egiten dela hauek onartzea eta iruditzezat gozen urtean egon da berdintasun planak bain batian berritzen jun bihar dira eta Irun bezalako herri baten alarde parekidea bultzatzeko eta berdintasuna bultzatzeko irundar guztien artean egon beharreko gai bat dala iruditzezat. Laura? Bai, ez da ulertzen alardearen auzia herri horietatik kanpo. Esfortzu intelektuala eginda ere, ezin da ulertu. Ikusten dugu zen olako normaltasunez ari dan integratzen emakumea jaialdietan, herrikiroletan, nik uste dut askoz ere biztan, askoz ere inpaktu handiagoa egiten duela esate baterako emakume eskolari bat ikusteak, edo emakume harri jasotzaile bat ikusteak, eta hori normaltasun osoz onartu da, gero eta plaza handiagoa lortzen ari dira, emakumezkoen futbola igotzen ari da kalitatean eta presentzia sozialean izugarri oso urte laburretan, eta aldiz jaia izan behar zen ekitaldi bat, gainera ez dut ulertzen atzean dagoen gogoratu nahia herritarrentzat oso kaltegarria izan zen gertaera historiko bat, hori ere ez dut ulertzen, nik uste dut askotan ez dakit nola esan, gelditu egiten garela anedota hutzean, baina ez goazela fondora, nondik dator hori, zer ari den komemoratzen, eta batez ere, zergatik ukatzen zaion populazioaren erdiari parte hartzea modu aktibo batean. Ez da ulertzen, eta gainera bertakoek berdin da ze alderdi dan, barne arazoak egon dira alzera guztietan, alderdi guztietan. Ezker Abertzalean ere bai, pertsona bat izan zen kanporatua, hain zuzen ere, alabak parte hartzen zuelako kantinera moduan, eta aitak babestu eta apoiatu zuen alaba logikoa den bezala. Orduan ez da ja ideologia politikoaren kontua da, oso fenomeno lokala, bertakoa eta bertakoek baino ulertzen ez dutena. 2 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izateko. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu
zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz Irratia, sare sozialetan. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Goizeko 9 dira, 40 urteren ostean Zabaltza auzia desklasifikatzea eskatuko dute gaur, EH Bilduk eta EAJ Kongresuan. Hain zuzen, horixe jakin dugu gaurkoan. Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak Mikel Zabaltza Guardia Zibilak atxilotu zuela 40 urte betetzen diren egunean galdera bana helaraziko diete Euskal Alderdiek Pedro Sánchez Espainiako estatuko presidenteari eta Félix Bolaños bere justizia ministroari. Sánchezi EAJko bozeramale Maribel Bakerok honako galdera egingo dio. Noiz desklasifikatuko ditu gobernuak Mikel Zabaltzaren kasuaren dokumentuak? Hauxe berriz EH Bilduko Jon Iñarrituk Bolañosi galdetuko diona. Espainiako gobernuak zer pauso emango ditu Mikel Zabaltzaren kasuko edo kasua argitzeko beto esan da barkatu Guardia Zibilak atxilotu ostean Mikel Zabaltza 20 egun geroago Bidasoa ibaian hilik agertu zela gogora ekarriz. 2024ko martxoan Bolañosek jada uko egin zion Kongresuan dokumentoak desklasifikatzari esanaz hori egiteak segurtasun nazionalari eragingo liokela. Bada, beste azken ordukoa nazioartetik datorkiguna da, Ukrainako gerra amaitzetik gertu legokela ziurtatu baitu Donald Trumpek azken orduetan. Estatu Batuetako presidentearen arabera, Errusiak amore eman du bere exigentzietako batzuetan, eta Ukrainarekin birnegoziatutako zirriborroa bakea negoziatzeko oinarri baliagarri gisa onartu du. Ukrainak lurraldeak galtzeko pres legokela esan nahi du honek. Errusiak eta Ukrainak elkarri bortizki bombardatzen zioten bitartean aurrera egin zuten atzo Arabiar Emirerri Batuetan Estatu Batuetako bitartekariekin egiten ari diren bake negoziazioek. We're having good talks. We started with Russia. We're having some talks with Russia. Trumpek adierazi du Errusiarrekin hartu eman positiboak edukitzen ari direla eta Ukrainak guztiaren berri izan eta harreman horiek begi onez ikusten dituela. Estatu Batuetako iturrien arabera 28 puntuko jatorrezko bake plana bi aldeen ekarpen gehigarriekin hobetu da eta desadostasun puntu batzuk baino ez dira gelditzen. Badirudi puntu gutxiago izango dituela planak, baina ez da momentu zehaztu zeintzuk izango diren aldaketak. Bien bitartean Steve Witkoff ordezkari berezia Vladimir Putinekin Moskun batzartuko da eta aldi berean Daniel Driscoll, Estatu Batuetako armadako idazkaria, Ukrainako negoziatzaileekin pegi. Ados, xetasun guzti hauek nabarmendu ostean egunaren nondik norakoak ere ezagutuko ditugu. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pei, egunon entzurei ere, gaurko aurre ikuspenen artean besteak beste kontatu dezakegu Ireki Leioa Euskarari Leioako kampuseko Euskara taldeak agerraldia egingo duela txosten bat aurkezteko. Bertan, EHUko Euskara planaren kritika, hautazkoen datu kuantitatiboak zein irakasle eta ikasle batzuen testigantzak jaso dituzte. EHU aipatu dugula Juan Ignacio Pérez Iglesia sailburua legebiltzarrean arituko da berriz unibertsitateko finantzazioari buruz. Bestalde, belateko lanen inguruko batzordea ere jarraituko dugu eta asteazken honetako Espainiako Kongresuko osoko bilkuran EH Bilduk eta EAJak Mikel Zabaltzari buruz galdetzeko txanda hartuko dute. Autobus bira ekimena ere abiatuko dute gaur Intxaurrondoko kuartelaren atarian, gainera Euskal Trenbide sarearen 20. urteurrenaren arira topoak bete dituen 100 urtei buruz ere mai ingurua egingo dute. Aipatzeare Begoña Pedrosa hezkuntza sailburua Kaiako Lardizabal herri eskola bisitatuko duela eskola jantokietan ezarritako lehen sukalde vertikal proiektuetako bat
bat ezagutarazteko. Eta Iruñean Justizia Palestinarentzat jardunaldia egingo dute BDS Europako koordinatzaile den Islari Fiona Ben Txekrounekin eta mainguru batekin. Ekonomia aurreikuspenak ere hainbat elak elkarretaratzea deitu du Irungo udalaren aurrean, udaltzaingoko euskarazko eskakizunen inguruan izandako epaiaren aurka, izan ere epaitegiek atzera bota dute barne promoziorako deialdia euskara eskakizuna dela eta. Sindikatu bera Nafarroako gobernuaren aurrean elkartuko da lan inspekziorako baliabideak hirukoiztea aldarrikatzeko. Eta Iruñean amiantoaren inguruko epaiketa dela eta Nafarroako amiantoaren biktimen defentsa eta laguntzarako elkarteak ere kontzentrazioa egingo du. Beste elkarretaratze bat Aiaraldeko greba batzordearena, Amurrioko Refor enpresalearen parean Arabako Foru Aldundiak eskualdea berrindustrializatzeko sustatutako mahaia dela eta. Gasteizen Sidenor enpresan kaleratutako 4 pertsonek prentsaurrekoa eskainiko dute ELA eta LAB sindikatuek lagunduta. Hezkuntza babeseko pertsonal espezialistak elkarretaratze egingo du Nafarroako Legebiltzarraren parlamentuaren aurrean eta tarte honekin amaitzeko Iruñeko udaleko aurreskoletako langileen batzordeak ere kontzentrazioa deitu du plantillaren egoera beste behin salatzeko. Munduan sarko ziren kasua izpide besteak beste Auzitegi Gorenak hitz hartuko du 2012ko kanpainaren finantzazioaren inguruan. Eta kulturgaiekin amaituko dugu, emango diegu itxiera aurre ikuspen hauei. Ratxida Dati kulturministroa Baionan izango da museo baten inaugurazioan, Bilboko Zinebin ohorezko Mikeldia emango diote Ester Garziari Arriaga antzokian, Ricardo Arregi kazetaritza sariak ere jarraituko ditugu, baita Euskadi Literatura sarien entrega ekitaldiare eta hainbat aurkezpen tartean Xabi Aburrazagaren Bask diskoarena, Alberdaniaren irudi berriaren eta Patrika Sail berriarena, Arrate egainaren espekulazioak ipuin bildumarena eta amaitzeko Raixa Alaba artistaren horma irudiarena. Guzti hauekin gadituko era, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eguraldiari dagokionez esango dugu temperatura freskoak dauzkagula Euskal Herrian, errepidetan lasaitasuna nagusi. Goizeko 9:06 dira. Informazioaren aria. Hogeita 10 urte bete dira Garik bakarkako ibilbidea hasi zuenetik, eta urteurrena Arriaga antzokian ospatzea erabaki du. Konpositore eta kantariak bere ibilbidea markatu duten abestiak berreskuratu ditu, eta oso emanaldi indartsua izango da sorpresaz betea. Ez galdu kontzertu berezi hau. Gari, datorren abenduaren 3an Arriaga antzokian. Erosi sarrerak takilan edo antzokiaren webgunean. Informazioaren aria. Goizeko 9:07 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurko honetan Laura Mintegi eta Ane Urkirirekin, eta esan dugu 9:00 Mikel Zabaltza izango dela gaurko aipagaietako bat, kontrol saioan, Madrileko kongresuan, Pedro Sánchezi edota Felix Bolañosi galdetuko diote, ea gobernuak noiz desklasifikatuko ote dituen Mikel Zabaltzaren kasuaren dokumentuak. Horixe bera galdetuko dio Maribel Bakerok segituan Pedro Sánchezi, ondoren ere geroxiago izango da Jon Iñarrituren txanda eta honek Felix Bolaños justizia ministroari galdetuko dio Espainiako gobernuak ze pauso emango ote dituen Mikel Zabaltzaren kasuak argitzeko. Zehazki Guardia Zibilak atxilotu astean Mikel Zabaltza 20 egun geroago Bidasoa ibaian hilik agertu zela gogora ekarriz, une honetan lehenbiziko galderarekin hasi dira kontrol saioan, Feijóo eta Sánchez parez pare, eta une batetikan bestera bat egingo dugu Madrileko kongresuarekin Maribel Bakerok hitza hartuko du eta. Adi egongo gera honi buruz, urte hurren ekitaldiak ere badaudelako deituak. Eta gutxinaka, girotzen hasteko behintzat bat egingo dugu kongresuarekin. Une honetan Pedro Sánchez Feijóori erantzuten ari zaio eta.
y reduciendo el déficit y la deuda pública lo que lo estamos reduciendo. Por cierto, señora, yo entiendo que ustedes tengan que apoyar a la señora Ayuso. En definitiva, el primer punto del contrato que firmó con ella es obediencia ciega. Bueno, ika-mika giroa, ohiko legez eta gaurko honetan Feijóok Sánchezi eraman dion galdera da, ea nork eskatuko ote dion barkamena Espainiarrei. Baina, bueno, badirudi lehenbiziko galdera honen galdera erantzunak amaitu egin direla, eta orain une batetik bestera Maribel Bakerok hartuko du hitza. Conductor de autobuses en San Sebastián, fue visto por última vez con vida, tras ser detenido por la Guardia Civil y trasladado al cuartel de Inchaurrondo. Junto a él fueron detenidas 5 personas más, que fueron puestas en libertad días más tarde sin cargos. Denunciaron torturas. Tras 20 días de angustia, el 15 de diciembre, el cuerpo de Mikel aparece en el Bidasoa. La versión oficial dijo que murió ahogado en la huida, una versión que nadie creyó y que hoy no se sostiene, y mucho menos tras la aparición de los audios entre Perote y Gómez Nieto. Han pasado 40 años y ustedes se niegan a esclarecer los hechos, niegan la verdad a la familia y a la sociedad en general. Y hablan de verdad, de justicia y de reparación, pero la niegan para la familia Zabalza Garate. Hemos preguntado e interpelado en numerosas ocasiones sobre este caso, también sobre el Baraldama y sobre el 3 de marzo, y lo seguiremos haciendo hasta conocer la verdad. Está en sus manos. Lo pueden hacer desclasificando los documentos, ya que es el Consejo de Ministros, según la ley franquista del 68, quien puede clasificarlos, también los podrá desclasificar. Por todo ello, ¿cuándo va a desclasificar el Gobierno los documentos del caso Zabalza? Hortxe galdera, Maribel Bakero EAJko diputatuak galdetu du, ea noiz desklasifikatuko dituzten artxiboak. Pedro Sánchez orain. 40 años de la detención y la muerte de Mikel Zabalza y quiero en primer lugar mostrar mi respeto por su memoria y mi solidaridad con su familia. Porque entendemos que en efecto ningún poder del Estado debe estar excluido de la rendición de cuentas ni tampoco de la fiscalización de sus actos, y más aún cuando estamos hablando de las consecuencias tan trágicas que sufrió Mikel Zabalza y también su familia. Como sabe, en febrero de este mismo año yo me comprometí con el Partido Nacionalista Vasco, con su grupo parlamentario, a sacar adelante la Ley de Información Clasificada. Y como sabe, una de las actuaciones previstas en el Plan de Acción por la Democracia es esto, y 5 meses después lo que hemos hecho ha sido enviar a las Cortes Generales ese proyecto de ley. Somos, por tanto, el primer gobierno de la democracia desde el restablecimiento de la misma que envía a las Cortes una reforma de la Ley de Secretos Oficiales, una norma, como usted bien ha dicho, franquista, que llevaba más de medio siglo sin tocarse, y lo hemos hecho porque creemos en la transparencia, creemos también en el derecho de la ciudadanía a conocer su historia y, por tanto, tener una ley moderna que por fin establezca la desclasificación automática transcurridos ciertos plazos. El proyecto de ley se encuentra hoy en Comisión Constitucional, en fase de enmienda, como sabe usted, y confío en que tengamos una mayoría de grupos parlamentarios para sacar adelante una de las leyes más importantes probablemente de esta legislatura. Hortxe Sánchezen erantzuna, elkartasuna Zabalza familiari eta baita aipatu du, sekretuen informazio klasifikatuaren lege proiektu hori, orain berriro Bakero. Presidente, no nos han servido hasta ahora las excusas que han dado para la no desclasificación, y también pueden dar paso a la tramitación de la reforma de la Ley de Secretos Oficiales, tal y como usted ha dicho, a la que se comprometió en 2022 a una reforma rápida para no desclasificar en ese momento los documentos de Zabalza. Han pasado 3 años y todo sigue igual. Y tienen donde elegir. Hay 2 proyectos en esta Cámara, 2. En este Estado que se dice democrático y de derecho, la verdad, la justicia y la reparación son sobre el papel grandes principios, pero con un contenido incierto cuando se trata de conocer lo que ocurrió en esa mal llamada transición en los años posteriores, y qué decir de lo que aún falta por saberse de la dictadura. Conocer la verdad es lo que le pedimos, esclarecer ese oscuro pasado. Se lo debemos a nuestros antepasados, pero sobre todo a nuestros descendientes como garantía de no repetición. Está en sus manos que los actos de memoria democrática no se queden en simples escenificaciones. La memoria democrática, presidente, no debería servir solo para hablar de Franco, ni ser de parte. El Estado tiene aún muchas zonas oscuras y usted la oportunidad de verter luz sobre ellas. Solo le falta cumplir su palabra. ¿A qué tienen miedo? Pero sobre todo, ¿a qué están esperando? Hortxe Bakeroren bigarren galdera, Sánchez orain. Señora presidenta, yo no tengo miedo a nada, como puede comprender usted, señoría, y no está en mis manos, está en nuestras manos.
en los de los diputados y diputadas de esta Cámara para impulsar esta reforma, ¿no? Esta ley no la puede aprobar solo el Gobierno, tiene que aprobarla el Poder Legislativo, señoría, y depende, por tanto, del apoyo de los grupos parlamentarios de esta Cámara. Y por eso, bueno, pues yo les pido que trabajemos juntos, que arrimemos el hombro para sacar adelante un cambio normativo que creo que es importante en aras, efectivamente, de ese objetivo compartido que tenemos ambos grupos parlamentarios, y es el de consolidar una memoria democrática que, en efecto, bueno, pues afecte y arroje luz sobre todas aquellas cuestiones que se están planteando. Por tanto, no está solamente en nuestras manos, está en mis manos o la del Gobierno de España, sino está en las del Poder Legislativo. Por tanto, señorías, apelos a responsabilidad compartida de todos los grupos parlamentarios. Pedro Sánchezek talde parlamentario guztien ardura aipatu du, baina hor Maribel Bakerok esan dio, orain artean ez dutela hitzakiek balio izan eta denak berdin jarraitzen duela. Gero izango dugu tarte honi buruz hitz egiteko, goizeko 9:04 baitira, eta gaurko honetan aipatuko dugu aurrepetuko ditugu aurrekontuak ere bai. Azken aste hauetan aipatu izan baitugu aurrekontu garaietan gaudela, maila ezberdinetako administrazioak negoziak eta epean murgilduak daude, eta honi buruz hitz egiteko zen Gipuzkoako gaurkotasunean sakontzeko ere gurekin da Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia. Egunon. Egunon guztioi. Bueno, entzuten genbiltzan Mikel Zabaltzaren inguruan Maribel Bakero, EAJko diputatuak egindako galderan nabarmendu du, ez dutela aitzakiek balio izan eta denak berdina jarraitzen duela. Mikel Zabaltza Gipuzkoan bizi zen, Donostiako autogidaria zen eta Bidasoa ibaian agertu zen hilikan. Ez dakit, jakineko nuke ere afera hau, Gipuzkoako Foru Aldunditikan ere nola bizi den eta zeintzuk diren aldarrikapenak. Justu atzo horren inguruan hizketan nahitu ginen, lankide bat eta biok, asteburu honetan Mikel Zabaltzaren inguruan egondalako telebistan, oindala urte batzuk sortutako dokumental bat, eta honen inguruan nahitu ginen hizketan, eta gure herrian ze gauza gogor pasa izan diran, iragan ez hain urrunean, ezta? Eta nola ze azkar ahazten zaizkigun hainbat gauza, eta Maribel Bakerok esan duen gauza bat benetan iruditu zaite garrantzitsua edo behintzat azpimarratzekoa, naiz eta guztia zen, eta gaina borobil eta oso ondo adierazi du guztia, baina zor diegu egia baita ere gure urrengo belaunaldiei, jakin dezaten gure herrian zer gertatu den, zenbat gauza gertatu den, zenbat gauza sufritu ditugun, batzuk beste batzu baino gehiago, Mikel Zabaltza horren adibide da, baina zor diegu gure urrengo belaunaldiei, egi osoa gure herrian gertatu denaren ingurukoa, eta oso berandu gabiltza tamalez. Eta ez dago aitzakiarik horren inguruan, eta lehenbailen lege hori onartu beharko da, sortzaigun, guztioi sortzaigun egi hori ezagutu dadin, esparru asko eta askotan. Bestalde, aurrekontuak aipatu nahi ditugu, seguraski une honetako lanik nagusienetako bat izango da, nola doaz negoziaketak? Negoziaketak irikita daude, aurrekoan talde politikoekin egon ginenean ere aipatzen genuen, olako lege proiektu bat abian jartzen danean, aurrekontuen ingurukoa, 1.300 milioi euroko aurrekontu bat aurre ikusten da, epe batzuk dauzkagu batzar nagusietan hori guztia aurrera eramateko, oraindik zuzenketak aurkezteko epea, alegia talde politikoek beren iritzia formalki erregistratzeko denbora ez da agortu, 28an bukatzen da hilabete honetan, baina egun negoziaketak asko ere lehenago hasi ditugu talde politikoekin. Zuzenketa horiek, alegia talde politikoek daukaten iritzi politikoa edo daukaten proposamen alternatiboa erroldatzeko garaia iritsi baino lehen hasita gaude negoziaketa horiekin. Nola doaz? Negoziaketa guztiak bezala. Hemen dagoena da errelato ugari, alegia kiniela antzekoa sortzen dira, zein dagoen lehenengo postuan, zein bigarrenean, zein gelditzen da kanpo, zein nahi du zein kanpoan gelditzea. Hori guztia azkenean negoziaketa baten parte da, eta batzutan ere informazio ateratzen dana ez dakizu ere oso ondo zeinek eta ze interesekin atera duen, batzutan prezioa, negoziaketaren prezioa igotzeko ere balio izaten duelako. Edo nola ere, guk aurrekontu proiektu sendo bat aurkeztu dugu Gipuzkoako batzar nagusietan, aurrekontu hauekin nahi duguna da edo helburu nagusia da gizarte zerbitzuetan jakin da gero eta jende gehiagoat hartatuko degula etorkizunean, denbora luzeagoan, eta gainera,
jendea hobeto zaindu nahi dugula, horrek inbertsio handiak eskatzen ditu eta inbertsio horiek bermatzen ditugu, baina ez gera konformatzen gaur egungoarekin baizik eta aldi beran ere etorkizuneko oinarriak ezartzen ditugu, etorkizunean ere pertsona kopuru handi hori ondo hobeto zaindua egon dadin gure lurraldean, hori alde batetik, beste hanka bat izango litzateke industriarena, alegia ezegonkortasun egoera honetan nahi deguna da, lantzen ari gerana da etorkizuneko industria eta etorkizuneko enplegua, hori da bigarren zutabe nagusia, eta hirugarrena komunidadea bera indartzea, alegia. Aipatzen dugu beti Gipuzkoa lurralde solidarioa dala, komunitate indartsua osatzen duena, eta horrela jarraitu behar degula etorkizunean ere, jakinda, individualismoa mundu guztian gailentzen ari dela, gurera ere etortzen ari dena, eta honek eragin zuzena daukala komunidadean, eragin zuzena daukala elkarrekin osatzen dugun sare horretan, eta horri buelta eman behar diogula. Komunidade indartsu batek, solidario batek antolatzen denak beharrei aurre egiteko, horrek bermea handia ematen digulako lurralde bezala. Hori da guk egin dugun proposamena. Hortik aurrera, alderdi politikoek beraien proposamena mahai gainean jarri dituzte, definizio maila oso desberdine da, eta gu pentsatzen duguna da, jakinda mundua nola dagoen, jakinda baliabideen nahikotasuna badaukagula, guk alde batetik pentsatzen dugu alderdi politiko guztiok daukagula ardura bakoitza bereti jartzeko elkarrekin bide bat egiteko, alegia nahi dugu alderdi politikoek ere beraien ekarpena egitea, eta bigarren mezua herriak ere, herritarrek ere eskatzen digute, jakinda mundua nola dagoen, jakinda herrigintza, politika nola dagoen hemendik ezain urrun eskatzen digutena da gutxinez adieraztea, erakustea gure artean ere adostasunetarako gaitasuna euki badaukagula. Eta hortaz borondatea dagoen heinean, Gipuzkoako Foru Aldundiak adostasuna aurkituko du talde politikoren batekin. Borondatea adierazi dute hiru alderdi politikoek, hau oso gora beratsua izaten da, negoziaketa bera ere, eta gero kontesto politikoak ere asko baldintzatzen du negoziaketa bat, ikusi izan dugu iraganean ere, aurreko urteetan, eta ikusiko dugu hemendik aurrera, bilakaera zein izango da, baina gu gabiltza lanean lepo aurrekontu hauek aurrera ateratzeko. Entzuzen Gipuzkoan, borondatea hori aski garrantzitsua da gutxienez, batzar nagusietako posizioko taldeetako baten babesa eskuratu behar baita. Horretarako zer eskaini diozue PP, Elkarrekin Podemos eta EH Bilduri? Guk eskaini deguna da aurrekontu sendo bat, alenotik aipatzen dizuen bezala, ez bakarrik gaur egun ditugun erronkei aurre egiteko, baizik eta aldi berean ere gure lurraldea Gipuzkoa prestatua egoteko etorkizuneko erronkei aurre egiteko, alegia mundua oso azkar ari da aldatzen, eta guk hor berdegu babes sistema sendo bat, eta hori prestatzen ari gera, eta bestetik ere industria bera ere, etorkizuneko industria prestatzen ari gara, eta horixe da eskaini deguna. Hortik aurrera, beraien proposamena jaso, azterketak egiten ari gara, eta orain gaude, elkarri testuak pasatzeko momentu horretan, eta horixe da, fase horretan murgildeuta gaude. Guk eskaini dieguna da, proiektu sendo bat, aukera proiektu sendo hori ere hobetzeko edo beraien ekarpenak egiteko, eta bidea elkarrekin egiteko. Horixe da gure proposamena luzatu dieguna, eta hortarako beraien proposamenak libreki aurkeztu behar dituzte, eta bide hori elkarrekin egiteko borondatea. Aldi berean ere, hori esan da, guk adierazi deguna da talde politiko guztiekin. Inor baztertu gabe, eta eskatu dugu ere inork bere burua baztertu ez dezan, elkarrekin bide hori egin dezagun. Eta egutegiren bat edo dataren bat baduzue, adostasunera heltzeko edo? Guk horren inguruan aipatzen genuena zen, aste honetan eduki ditugun bileretan zuzenketak aurkezteko epeak, alegia proposamenak erroldatzeko epea azaroak 28an bukatzen da, gero hor irikitzen da beste denbora bat nun negoziatzeko denbora eskaintzen diogun elkarri, bai?
hori ja aurretik hasita daukagu, eta guk talde politiko izan dieguna da, azken momentura arte denbora dagoela negoziatzeko, baina guri etzaigula gustatzen, oraintxe bertan entzun dugu Sánchez presidentea, ez, nun, alambrean gobernatzen dabilela dirudien, guri etzaigu gustatzen horrela aritzea, alegia guk konfiantza ere eskaini nahi dugu, eta denbora eskaintzen diogu geure buruari negoziaketak egiteko, eta lehen bailen itxi nahiko genuke, baina zailtasunak sortzen baldin badira, denbora egon badago. Bain zuzen, aipatzen zen modan, zaintza bada aurrekontu proiektu honen oinarritako bat, eta iragarri da, Gipuzkoa zainduz enpresa sortuko dela, jakin nahi dugu, ea honek nola kudeatuko dituen Gipuzkoako ekoitzak? Honek, eskaintzen duena da formula bat, alegia, guk momentu honetan mapa bat eginda daukagu, bai? Ikusten dugu hemendik oso denbora gutxira, alegia 2030 bitartean, menpekotasun egoeran egongo diren pertsonen kopurua 26% haundituko dela. Hori ikaragarria da. Honek inbertsio haundiak eskatzen ditu. Gaur egun Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrekontuen erdia gizarte zerbitzuetara bideratzen da. Hor menpekotasun egoeran dauden pertsonak, edo adinekoak, edo indarkeriaren biktima diren emakumeak eta aurrak, eta adin txikikoak ere, zaurgarritasun egoeran dauden adin txikikoak. Horiek hartatzen ditugu eta gure aurrekontuaren erdia horretara bideratua dago. Ikusten dugunean bilakaera datozen urteetakoa zein izango da, alegia hartzaile kopurua handitu egingo dela, eta nola, 26% gehiago datu ikaragarria da, esaten dugu, gu gaur egun badaukagu nahikotasun finantzieroa honi guztiari aurre egiteko, eta badaukagu aukera behar duenari zaintza egoki bat eskaintzeko, baina etorkizunera begira, guk ezin deguna da, erakunde bezala, etortzen denean besteren bat, berak hartu dezala ardura hori bere gain. Ez, guk prestatu beharra daukagu etorkizuna. Eta Gipuzkoa zainduz horretarako sortu da. Zertarako da herramienta finantziero bat, bai, nun guk sozietate bat sortuko genuke, publikoa izango litzatekena, bai, ez da enpresa bat, sozietate publikoa da, eta sozietate publiko horrekin egingo deguna da. Ziurtatu etorkizunean ere gaur egun daukagun eredua mantendu egingo dela. Gaur egun daukagun eredua Gipuzkoan zein da? Guk sinisten dugu komunitatean, leheno aipatzen nuen, ez? Hirugarren hanka nagusia da komunitatean sendotzea. Sinisten dugu komunitatean. Guk gizarte zerbitzuetan ere hirugarren sektorearekin, alegia, irabazi asmorik ez daukaten elkartekin lan egiten dugu. Zergatik, askotan, duela hamarkada batzuk, aurre hartu dietelako ere erakunde pribatu hauek, Gurutze Gorri batek, Matia batek, zerbitzuak eskaintzeari, eta guk elkarlana beraiekin egiten dugu. Eta hori da justu sendotu nahi duguna etorkizunan ere. Hortaz, sozietate bat sortuko genuke, eta sozietate horrek ahalbidetzen duena da, gero, irabazi asmorik gabeko elkarte horiekin tokian eta tokian behar diren baliabideak martxan jartzea. Askoz ere modu azkarragoan. Eta horrek ez du bakarri balio egoitzetarako, gaur egun 3 egoitza martxan dauzkagu, Elgoibarren, Irunen eta Pasaian, horiek obratan daude, beste 4 lekuetan ere egoitza berria jarri behar ditugu, baina ez bakarrik. Guk aipatzen duguna da, gaur egun jendeak orokorrean nahi duena da etxean zaindua izan, baina etxean ondo zaindua, hori da helburu nagusia, pertsona oro ondo zaindua egotea, eta etxean egon edo egoitzan egon badagoela tarte bat ere. Eta hortaz badaudela bestelako baliabideak ere. Eta horiek tokian jungo gera aztertzen, begiratzen, eskaintzen, eta elkarlanean oinarrituta jungo gera sortzen aukera desberdinak. Eta hori behin esaten dudala. Egoitzak aipatzen dira askotan. Egoitzak orain daude oinarrituta eredu berri baten, askoz ere personalizatuagoa dan, giroa da etxekoa eta gainera berrikuntza sartuta daukagu, baina ez gera soilik konformatzen egoitzetan transizio hori egitearekin. Lehen aipatzen nuen, jendeak etxean gelditu nahi du, alden neurrian, baina etxean bermatu behar deguna da ondo zaindua egotea. Eta izatea aldi berean ere jasangarriak akotxen artean zaintzen duen familia horrentzat edo inguruan duen horrentzat. Eta horregatu Gipuzkoako Foru Aldundiak abian jarri du zaintza herri lab, eta hori da azkenean komunitate guztia, aldundia, udala, ambulategia,
eta komunidadea bera pertsona horren zaintzan buru belarri sartuta. Horrek inpakto oso positiboa izan du pertsona horren zaintzan, eta aldi berean ere egoitzara pasatzeko denbora 5 urtez atzeratu eginda. Pasaian hasi ginen esperientzia pilotu horrekin, gaur egun 18 udalerritan dago Gipuzkoan, orain daukagun erronka da 98 herrietara pasatzea, eta formula hori formula ona da, inpakto oso positiboa izan duena zaindua den pertsona horrengan, eta aldi beran ere saritua izan dana, hainbat eta hainbat lekutan, baita Europan bertan ere praktika on bezala. Alegia, hor ere, indar handia jartzen ari gera. Hortaz, zaintzaren esparruan daukagu gauza asko egiten ari gara guztiak, inbertsio handiak eskatzen ditu, ahalegin kolektibo handi bat, eta ahalegin kolektibo hori ahalbideratzeko tresna finantziero bada, eta tresna finantziero horrek ahalbideratuko du hau guztia aurrera eramatea baita etorkizunean ere. Guk etorkizun hori prestatu beharra daukagu, ardura hori gure gain hartu beharra daukagu. Etorkizunean ardura hori daukanak ere eukidezan aukera pertsona guztiak ondo zainduak izateko, eta adin horretara iristen geranean, eta ez da beti adineko pertsonen kasua, alegia gutako edon hori gertatu dakiguke, daukagun adina daukagula, eta guk ere etorkizuna nahi deguna da bermatu. Garaia iristen zaionean norbaiti, momentu horretan ere gertatzen dena gertatzen dala, alegia, krisiren bat etorriko balitz ere, orduan ere zaintza zerbitzu ona eskainiko dala. Krisiarena zergatik aipatzen dut. Denbora ematen balin badiazu, gustatuko litzaidake hau ere azaltzea, alegia. Guk erakundeok momentu honetan nahikoa baliabide ekonomiko daukagu, ez dena egiteko, alegia bete esaten dugu hau ez da festa, erronka handia dauzkagu, beharra handia dauzkagu, eta aldi beran ere etorkizunean izango ditugu eta etxea prestatu beharra daukagu horretarako, baina gainditu ditugu krisiak ere. Eta krisialdi horietan, adibidez COVID-aren egoeran, pandemia garaian, hemen enpresetako pertsianak itxi egin ziren. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak zorionez etxea ondo zaindua zaukan, finantzioreki, ekonomikoki, eta momentu horretan hartu genuen erabaki bat beste inork hartu ez zuena, eta izan zen. Momentu honetan enpresek pertsianak itxita dauzkate. Jendea, orokorrean ez doa lanera. Soldatak ordaindu egin behar dituzte enpresa horiek, etzaile dirurik sartzen, baina ordainketak egin behar dituzte. Horrek sekulako itxolarria sortzen dio enpresa bati, autonomo bati. Alegia, ordaindu egin behar du, baina diru sarrerarik ez dauka. Gipuzkoako Foru Aldundiak hartu zuen erabakia izan zen. Zuk egin behar dituzun ordainketak, aldundiari dagozkionak, atzeratu, baina gu Gipuzkoako Foru Aldundiari, aldundi gisa, zuri zerbait ordaindu behar balin badizu, bezaren itzulketa adibidez, berehala ordainduko dizugu. Horrek zer esan nahi du? Euki behar degula erakunde bat ekonomikoki sendo dagoena, dirua asko aurreratzeko eta aldi berean jaso behar duena asko atzeratzeko, euki behar du nahikotasun ekonomiko eta sendotasun ekonomiko handi bat hori egin ahal izateko, baina hori egiten da enpresei lagundu ahal izateko, eta izan zen erabaki oso egoki bat. Bai enpresa, bai autonomo eta baita familiei ere. Orduan, aukera euki genuen momentu horretan laguntzeko behartzuenari. Eta krisia gainditu genuen, eta krisia gaindituta gaur egun daukagun egoera ekonomikoa, orokorra, hobea da krisiaren aurretik. Baino, hori posible izan zen, etxea bera zaindu genuelako, hori familietan gertatzen den bezala. Familietan ere, dirua sartzen danean, euki behar da ere buruan, guk euki behar ditugula planteamentu batzuk, momentukoak, ertainekoak eta epe luzera begira ere, alegia, euki behar degula ere, baliabide nahiko, etorkizunean zerbait gertatzen balin bada, norbait gaixotzen balin bada, lana galtzen balin badu, familiak ere momentu txarrik pasa ez dezan. Erakundeetan gauza bera egin beharra dago. Hortaz, horrek garrantzia handia dauka. Etorkizunean, momenturen baten zerbait gertatzen balin bada, jendea jakin behar du erakundeak daudela laguntzeko momentu gogor horiek gainditzen. Eta guk mezu hori ere pasa nahi dugu. Eta horrekin batera, eraldatze momentu batean dago industria, guk etorkizuneko apostuak egin behar ditugu, apostuak industria bezala eta apostuak ere etorkizuneko lanpostu bezala, lanpostu onak, horregatik ari gera egiten kuantikaren alorreko apostua, horregatik biozientzien alorreko apostua, edo mugikortasun jasangarriaren apostua. Guk industriari akonpainamendu bat eskaintzen diogu, etorkizunean ere ondo posizionatuta egon dadin, ze azkenean industria da ongi
ongizatea eskaintzen diona lurraldeari, horti datorkigu guri baliabide ekonomiko gehien, gure jendeari, lanpostuak, soldatak, bai, eta aldi berean ere lanpostu onak. Ondo ordainduak daudenak, azkenean bizitza proiektuak ere aurrera eraman alizateko. Eta hau guztia esaten dut, jakinda, orokorrean Gipuzkoaren argazkia ona dela, baina aldi berean ere baditugula erronka handiak eta besteak beste gure lurraldean 40.000 lagun daudela pobrezia arriskuan. Eta hori dela erronka oso handi bat, inondik inora atzean utzi behar ez duguna eta horri ere erantzuten ari gea jakinda zailtasun handia dagola, kronifikazio arrisku bat egon badagoelako eta hor adibidez elkarrekin lanean egitasmoaren bitartez, batzutan formakuntza, beste batzuetan lanbidera etzeko akonpainamentua, 1000 kontratu lortu ziren lehengo urtean, eta hor, oraindik lan asko daukagu egiteko. Alegia, konplexutasun handiko egoera daukagu, ziurgabetasun egoera baten, eta erakundeak behar du izan, edo Gipuzkoako Foru Aldundiak behar du izan, erakunde bat laguntzen duena, eta aldi berean ere eragiten duena, eta lurraldea prestatzen duena etorkizunera begira. Horixe da gure apostua. Oinarri horietan, eta itzuliaz zaintza arlora, jakin nahiko nuke, ea zer gertatuko ote den orain artean gauzatzen diren egoitzetako plazen kontzertazioarekin. Amaitu, aurra aipatu duzu, ardura gure gain hartu behar dela, Foru Aldundiak enpresa berriaren bitartez eta hirugarren sektoreko elkarten bitartez amaituko luke kontzertazioekin edo kontzertazioek bere horretan jarraituko dute? Guk hirugarren sektorearekin lankidetzan sinisten dugu eta horretan gainera oinarritzen da gure eredua eta gizarte zerbitzuetan eta egoitzetan hirugarren sektorearekin hitzartzen ditugu plaza asko eta asko. Lehengo astean bertan Gobernu Kontseiluan 157, 158 plaza berri hitzartu genituen, alegia hitzartzen ditugu hirugarren sektorearekin, irabazi asmorik ez daukaten erakundeekin eta zerbitzua da publikoa. Hortaz da zerbitzu publikoa, ikuskaritza publikoa da, baldintzak publikoak dira, alegia horixe da gure eredua horretan sinisten dugu eta etorkizunera begira, plazak gehiago hitzartuko ditugu, hirugarren sektorarekin, guk erramienta finantzieroa martxan jarri dugu, hain justu horretan indarra jartzeko, eta aldi berean ere, irabazi asmoa duen enpresaren bat etorriko balitz, aukerarik izan ez dezan. Guk eredu horretan sinisten degulako. Alegia komunidadean lankidetzan. Horrek emaitza onak ematen ditulako, berrikuntzan ere oinarritzen delako gure eredua eta urrats horiek egiten jarraituko dugu. Jakinda, leno aipatzen genuen bezala, hartatu behar den edo zerbitzua eskaini behartzaion biztanle kopurua handitzen doala etorkizunean ere. Hortaz hitzartzen jarraituko ditugu plaza horiek guztiak. Azkeneko adibidez Usurbilen eraiki izan lehenengo egoitza eredu berri horretan oinarritua dena, ez? Personalizatua, berrikuntzan oinarritua eta aldi berean ere herrira irekia, auzora irekia. Plaza guztiak hitzartuak daude Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik eta plaza guztiak publikoa dira. Aipatu duzu baita ere Foru Aldundiaren presentzia pertsonei laguntzeko eta eragiteko. Une honetan, 6 egoitzetako langileek greba luzatu dute abenduak 19 bitarte, 100% lan kontratuak eta soldata arrakala aldarrikatzen dute. Foru Aldundiak nolako esku hartzea du lan gatazka honetan? Horrelako egoera bat egoten denean, edo hor azkenean patronalak eta sindikatuek negoziatzen dute, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak egin behar duena da erreztaile lan bat. Erreztaile lan bat, prozesu hori ondo burutu dadin, aldarrikapenak kontuan hartu, eta kontuan hartuta ere oreka sistema osoarena aurrera jarraitu. Bestalde, enplegu publikoa ezbaian dago, gaur egun euskara dela eta Foru Aldundian azken lan eskaintzetan erabaki zen eskakizunak atzeratzea, jakin nahi dugu, ea zer esan nahi duen honek eta langileak zeunetan jorratu beharko duen hizkuntza eskakizuna?
Honek esan nahi duena da Gipuzkoako Foru Aldundiak azkeneko urtetan sekulako ahalegina egin duela Gipuzkoako Foru Aldundian zerbitzua euskeraz eskaintzeko eta Gipuzkoako Foru Aldundian euskeraz lan egiteko eta helburu horrekin jarraituko duela etorkizunean ere. Guk Gipuzkoako Foru Aldundian eduki ditugu sententziak epaitegitatik justu autu honen kontrakoak direnak eta hortaz momentu batean ikusita zeintzen bilakaera judiziala ezin genuela aurrera egin eta jakinda 1909 langile dauzkagula Gipuzkoako Foru Aldundian lan eskaintza publikoa oso handia zala, langile kopuru handia zegoela ezai azterketa horiek egiteko eta baldin eta jarraitzen bagenun bide judizialetik bukatuta zegoena lanpostu asko utzi geldituko zirela eta horrek suposatuko zuela Gipuzkoako Foru Aldundia aurkituko zela kolapso egoera batean guk alakorik ezin genuen egin eta hartu degune erabakia zein da. Helburua mantentzen dugu, egokituko dugu sententziek esaten duten horretara lan eskaintza publikoa, alegia perfilatuak egongo dire lanpostuan 74 eta gainontzekoei begira sartuko dira, baina helburua mantentzen dugunez denbora bat izango dute prestatzeko eta denbora hori pasatzen danean orduan ziurtatu beharko dute euskera eskakizuna eta orduan izango dira plazaren jabe. Eta momentu honetan negoziaketan ari gera ikusteko prozesu hori nola burutu. Baina esan nahi duena da hori. Esan nahi duena da arduraz jardutzen degula, ez geneukan aukera gehiago epaitegietan, pareta baten kontra jotzen ari ginen, ezin genuen kolapsora eraman erakundea, baina guk helburuari eusten diogu. Izan ere, lenoa aipatu da, Mikel Zabalzaren kasua aipatu da, eta aurreko eztabaidan ere, Maribel Bakero eta Pedro Sánchez eta aritu dira ere, Frankoren egoeraz, garai hartaz akordatzen geranean, gure hizkuntza propioa galbidean zegoen, sekulako ahaleginan eginda, ez bakarrik Gipuzkoako Foru Aldundiak, baizik eta gizarteak berak eta euskalgintzak eta erakundeok hor buelta emateko egoera horri ezin dugu atzera pausorik eman inundik inora. Epaitegietan muga jartzen dizkigute, helburu horri eutsiko diogu eta beste bide batzuk hartu helburu horretara iristeko. Eta horixe da gure apostua eta apostu horri eutsiko diogu. Orduan, zalantzan gelditu zaite hizkuntza eskakizuna prestatzeko denbora tarte horretan, langilea ze izango da, behin-behineko langilea eta prestatzeko ordu horiek zer joango lirateke bere enplegu orduetatikan? Hori kazetari bezala hori jakina izatea ondo dago, baina negoziatzen ari gira hain justu momentu horretan hori nola burutuko den, zenbat denbora izango duen, gu Gipuzkoako Foru Aldundi bezala baliabideak eskainiko ditugu, pertsona horrek ikasi dezan eta eskaini dezan maila nahikoa lanpostu horretarako euskeraz aritzeko eta euskeraz zerbitzu hori eskaini alizateko, baina negoziak eta mailan dagoen zerbait eta nik ezin dut aurreratu, besteak beste adostu gabe dagoelako, baina hori izango da, jabe izango da, plazaren jabe izango da, behin lanpostu horrek daukan eskaera maila betetzen duenean eta ez lehenago. Horre baitare, zehazki, beste esparru bat ere, klasiko bat, abiadura handiko trenarena, berriki, honi buruzko adirazpenak ere egon ziren, katen bueltan, jakin nahi dugu, nola doazen abiadura handiko trenaren bueltako lanak, Jose Antonio Santanorekin ere hitz egin alduzu? Bai, lanak tamalez nik esan behar dudana da azpiegitura hau funtsezkoa dala gure lurraldearentzat, funtsezkoa dala gure herriarentzat, ikusten denean Espainiako estatuan zenbait puntutan hori martxan dagoela eta gure herrian alegia punta-puntan dagoen herri honetan azpiegitura funtsezko hori ez daukagula, utzikeriagatik benetan ikaragarria da eta arduragabakeri ikaragarria da. Urte askotako atzerapena daukagu eta atzerapen hori zertan islatzen da? Honek kaltetzen du gure lehiakortasuna, horrek kaltetzen du deskarbonizazio prozesua, alegia ibilgailuak errepideetatik ateratzea, eta horrek kaltetzen du aldi berean ere gure herriaren vertebrazioa. Eta iparralden gertatzen ari dana ere ikusten dugu, eta hortaz oso kaltetua dago gure lurraldea eta gure herria zentzu honetan. Momentu honetan nola dago kontua? Eduki ditugu tirabira asko, Espainiako gobernuarekin, ministeritzarekin,
hitza eman zuten zundaketak egingo zituztela, zundaketa horiek oraindik ez dira hasi, bai gu konversazioetan egon gera personalki ere honen inguruan, egia esan ikusi deguna da, alde batetik ere, zundaketak egiteko esleipena edo eginda zeukatela, baina ez zuela betetzen inundik inora Euskal Erakundeekin adostuta zaukaten hori, eta honen guztiaren berri daukagu ez beraiekin harremanetan izandako informazioarei esker, baizik eta boletinean begiratuta, hori ikaragarria da, guk ez daukagu inolako informaziorik, ez dugu euki inolako informaziorik. Eta nunbait, orain bai esan zaigu, Eusko Jaurlaritzarekin adostutako bigarren bidean egingo dituztela zundaketa horiek, alegia Aralar inguratzen eta ez zeharkatzen, eta zundaketa horiek hastekoak dira, berehala. Zundaketa horietan oinarrituta egingo lukete txosten bat ikusteko zein den aukera onena, guk oso garbi daukagu, Ezkio itsaso dela aukera onena, hasieratik hori izan zen apostua, logika guztia dauka, hiriburuen konexioa, Mediterraneoarekin daukagun konexioari begira ere zentzu guztia dauka hori horrela egiteak, baina orain Espainiako gobernuari presa sartu zaio, hainbeste urte eta gero, eta azkar egin nahi ditu kontuak, baina guk ondo egitea nahi dugu, eta hortaz ikusita bilakaera zein izan dan, irakurri behar ditugu boletinak, egunkariak eta denak, ze horren bidez gehiago daukagu bestela baino azken berria da, zundaketak hasiko dituztela, bai, eta egingo dutela Aralar inguratzen eta ez zeharkatzen. Eta hortaz, lehenbailen behar dugu azpiegitura hori ezinbestean. Hain zuzen, eta zentzu honetan ere, bitxia egiten zait, Santaonarekin dagoen harremana, bera estatu idazkaria da, garraio ministeritzan, eta berak esatu zen, telefono bidezko elkarrizketa bat, aipatu zenulako elkarrizketa batean, baina aste baldenago, hementxen bertan, naiz irratian, Jose Ignacio Asensio kontatu zigun, zertaz hitz egin zuen Santano berarekin. Aurretiaz ere, beste ikamikaren bat edo izan zen. Inpresio daukat batzuetan, garai bateko Santano, Irungo alkatea zelarikan, orduan agian izan zituen arazo edo oztopoak, orain ministerio batean dagoenez, garaiko errenkoreren bat edo eta tentsioa, ezakit, alako kontuetan ibiltzen ezote den, ezakit, zer esango zenuke honi buruz? Nik horren aurrean ez dakit zer esan, nik esango dizudana da zein izan da nire esperientzia, eta nire esperientzia erakunde bezala eta erakundeko arduradun bezala da nik jasotzen ditudan eta egiten ditudan deiak erakundeko arduradun bezala direla profesionalak, nik ez dut deitzen alkate bat edo ez dut deitzen idazkari nagusi bat jakiteko ze plan dauzkan astebururako. Beak ni deitu ninduen nean idazkari nagusi bezala ministeritza batetik ni diputatu nagusi bezala eninduen deitu jakiteko ze plan neukan asteburuan, alegia etzan personala, zen igrekoaren inguruko dei bat, eta hortaz informazio hori gainera jakin beharrekoa dana plazeratu nuen ala garrantzizkoa zelako. Hortaz, bere bilakaera zein dan, danok ezagutu dugu iraganean, eta gaur egun ere, guk ikusi deguna da, eta ez nahi sartuko, zeitze gustatzen gainera personekin sartzea, niri erakundeak ere, niri irutzait errespetuzko jarrerak euki barritugula, eskatzen ditu niretzat, eta hortaz nik ere gauza bera egin beharra daukat, nik ikusi dudana da, atzerapen ikaragarri bat, konpromiso falta haundi bat gure herriarekiko, konpromiso falta haundia gure lurraldearekiko, eta horrek daukala eragin zuzena eta negatiboa gure lurraldearen lehiakortasunean, deskarbonizazioan eta vertebrazioan. Eta horixe da nik eskatzen diodana estatuko idazkariari edo ministeritzari. Hortik aurrera harremanak, niri gustatzen zait alderdi politikoen artean dauden harremanak onak izatea, baina gu hemen honea ez gea etorri lagunak egitea, baizik eta etorria lanea, eta nik lana eskatzen dut. Eta horretan, zentzu horretan, izango gera, orain arte izan geran bezala oso exigenteak, eta izan gera exigenteak ikusi degulako utzikeria handia. Eta azkenik ere, santzenuen baita ere, batzar nagusietan, Kafek Israelekin duen kontratua bertan bera uzteak, enpresaren itxiera eragin dezakela, atentzioa deitzen duen adirazpena da hau, hau adirazteko zer aipatu izan dizute Kaf enpresatik, edo zein da ezagutza?
Bueno, hemen kasu honetan ni bere garaian hau aipatu nuenean izan zen ere kontestu batean, eta bai azaldu nahi nuke, alegia horre genozidioaz hitz egiten ari ginen momentu batean, ardura leporatu nahi izan zitzaion enpresa jakin bati, hain justu aipatu dezun horri, eta nik esan nuena zen, inundik inora ez nuela onartuko Gipuzkoako Foru Aldundiko arduradun nagusi bezala, genozidio baten ardura edo halako motxila bat egoztea ez erakunde publiko bati, ez da ere unibertsitate publiko bati, eta ez da ere enpresa bati edo enpresa horretako langilei. Oso arriskutsua iruditzen zitzaidala horrelako ardura bat egoztea, berriro diot, erakunde publiko, unibertsitate, enpresa edo langilego bati. Erabat bidegabea zela halako zerbait egitea. Eta gainea arduragabekeri ikaragarria iruditzen zitzaidala, hain arinki hitz egitea kasu honetan arduradun politiko baten aldetik, hain arinki hitz egitea enpresa baten bilakaera ekonomikoaz, nun aipatzen zen, bueno, hori alde batera utzi ziteken kontu bazala, eta nik esaten hona zen, horrelako negozioak, horrelako akordioak lortzen direnean, eta akordio hau 2018-2019koa da, duela urte batzuk atzera egin beharko genuke, horrelako gauza bat eteteak dauzkan abalakin eta dauzkan zigorrekin, gero enpresak eduki behar duela gaitasuna horri eusteko, eta ezinezkoa izaten dela. Kasu honetan, eta baita besteetan ere. Hori ez da ezagutza tekniko bat nik eduki dezakedena enpresa horren bilakaeran, baizik eta ezagutza orokor bat. Halako kontratu bat, eteteak dauzkan, abalak martxan jartzea, edo zigorrak dira ikaragarriak jasangaitzak direnak enpresa batentzat. Eta nik Gipuzkoako Foru Aldundian daukadan ezagutzan ere, guk horrelakoak gure kontratuetan txertatzen ditugu, beti. Bestela edonork edozein momentutan horrelako azpiegitura bat martxan jartzeko garaian, ustea erabakitzen balin badu, pentsa zekalte sortzen zaion lurralde horri, eta hortaz bermeak oso altuak izaten dira. Zentzu horretan aipatu nuen, eta hori errealitate bada. Mikel Jauregi sailburuak berak ere honen inguruan hitz egin zuen, eta esaten zuena zen, bueno, begiratu besterik ez dago, zeintzuk diran enpresa horren datu ekonomikoak, publikoak dira, eta zenbat baliabide dituen, eta zigorra zenbatekoa zen, ez dauka aukerarik hori aurrera eramateko. Xehetasun guzti hauekin eta azalpen guzti hauekin geldituko era, Eider Mendoza Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusia, mila esker, goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei eta egun ona izan dezazuela. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala, itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta, egunero zabalik, gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta, plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 944-865-500 telefonoan, edo 3www.talasoterapiazelai.com webgunean. Euskotrenek jakinarazten du. Azaroaren 26a, garraio iraunkorraren munduko eguna da. Mugizaitez jasangarri Euskotrenekin egun honetan, eta urteko gainerako egunetan, baita ere. Ordutegi guztiak, webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kaixo, ni adimen artifizialarekin sorturiko ahos bat naiz, eta pertsona erreal bat dirudit iaia. Adimen artifizialak ia edotzer egin dezakela dirudi. Zertarako da gai, eta guk zertarako erabili beharko genuke, zertarako ez. Saio berezi antolatu du Naiz Irratiak gaia hausnartzeko. Gurera gonbidatu ditugu Simon Peña informazioaren zientzietan doktorea, Beñat Erezuma zientzia eta teknologian aditua, eta Uxue Mori konputazio zientzian eta adimen artifizialean aditua. Adimen artifizialaren arrisku naturalak izango ditugu izpide. Ostegun honetan, 7:00 aurrera, Naiz Irratian eta streamingez naiz.eusen. Naiz, konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.
Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 10 gutxi luze eta zabal hitz egin dugu gaurko honetan Gipuzkoako gaurkotasunaz eta aipatu dugu besteak beste euskara, eta lan eskakizunak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak eskainiko dituen enplegu plaza berri horiek. Esan digu, Ider Mendoza diputatuak, negoziaketaren bueltan daudela elementu hauek, eta, akaso pixka zalantza gelditu zaigu hor, ea langilea zegoeran egongo den, ea behin-behineko langilea izango den, eta gero plaza eskuratuko duen. Zakit, nahi dut, jakin, ea ze ikuspuntu duzuen honi buruzane? Zalantza sortzen dugu, eta gero baita ere, pixka, amore emate hori, epaitegi batek esandakua, borrokatzia behintzat, legeak, hormaren kontra jotea eramaten maizu legeak, behintzat, igual legia aldatu behar da, edo beste zerbait egin behar da, egia da, behin-behinean beste alternatiba batzuk bilatzia ondo dagoela eta egin beharreko zerbait dela, baina nik uste dut oraindik beraiek ere ez dakitela, zuk pegi galdetu diozun bezala, ea bitartean urte horietan beraien lanpostua behin betiko izango den, behin behineko izango den, edo zer ekarriko doan baldin eta bete beharreko eskakizun hori espaldin badeu betetzen, Gero, suposatzen dut horrere, egongo dela beste aukera bat, epaitegietara juteko langile horrek, eta horrere akaso berriz ere hormaren aurka biharko da horregatik uste dut, behin behinean beste alternatiba batzuk bilatzia ondo doz, epaitegietako denborak, luziak izateia, baina iruditzezat beste bide batzuk ere jorratu beharko zoala, bai erakundeak, eta bai Gipuzkoako Aldundiak kasu honetan, baina baita ere lakuak berak. Laura? Bai, horren beste gauza hitz egin dira, eta orduan, hanekia gai bat hartu duenez, nik beste bat hartuko dut. Aurrera. Eta zera da, aurrekontuetako prozesu hori, Eta ze ondo ikusten dan, ze nolako aldea dagoen, gehiengo osoa izatea edo ez izatea, Oda, legebiltzarrean ikusten duguna da, urtero ikusten duguna, gobernuak baldin badauka gehiengo osoa, hau da, antzerki aktuazio bat, batzuetan hobeto eginda, aktoreek hobeto antzesten dute, beste batzuetan txartuago, baina, antzespena da, ze badakigu hasieratik, gehiengo osoa izan da ez dutela aldatuko koma bat ere. Horren froga da, Euskal Herria Bilduk aurkeztu dituen 125 proposamen eta bakarra ez da onartu, beraz, aho handiaz esan dezakete pres gaude mundu guztiarekin hitz egiteko, baina aho txikiaz esaten dute baita zera ere. Eta gero, nolako egoera dagoen, gutxiengoan zeudenean, Eta orduan hori da zeta baterako Gipuzkoako Aldundiaren kasua. Eta nik argi ikusten dut norekin egiten duten hitzarmena beharrezkoa baldin bada. Eta ez da izango Euskal Herria Bilduarekin, Peperekin baizik, eta salduko du segatik. Euskal Herria Bildurekin hitzarmen bat egitea aurrekontuan horrek suposatzen du, badaukala kostu politiko bat. Hau da, beraien politika ekonomikoan norabidea aldatu behar dutela. Introduzitu behar dituzte, beste ikuspuntu ekonomista batzuk beraien ideologiarekin bat ez datozenak. Aldiz, Peperekin adostu egiten badute, horrek ez dauka koste politikorik, horrek ez die eskatzen politika ekonomikoan norabidea aldatzea. Lehenik eta behin, biak direlako neoliberalak, hau da, bat datoz politika ekonomikoan. Eta bigarrenik, Pepek ez dielako eskatuko koste ekonomikorik, gehienez eskatuko die, privilegio partidistaren bat, edo, hau da, alderdiaren aldeko mugimentoren bat. Beraz, batzutan, etzigarria da, ikustea nola dagoen gidoia, aldez aurretik idatzita eginda markatuta, eta nola hartzen gaituzten tontutzat pentsatuta aukerak daudela, ez dago? Bai, zentzu horretan neuk ere apunte batzuk hartu ditut eta bide beretik, Laurak esan duan bide beretik,
bai, zela beharra dagoenean, negoziaketa horiek zabaltzeko ate guztiak irikitzen dira, ate guztiak ez, Laurak esan dugu eta akaso zirrikituak diala irekitzen dienak, iaz peperekin onartu zoan aurrekontua azkenian, 2023 urtean EH Bildu zan gertuen zabala, baina ala ere EH Bildurekin ez egitearen luzapena eduki zeuen, eta urten ere, ikusin beharko da, baina gero bai, pixka da morro emateu ez, peperekin horrelako harremanak, horrelako negoziaketak egin, eta gero, aste honetan entzun dana, Estebanek esatea PNV dala, EAJ dala, antifascismoa borrokatzeko baloreak dakan alderdi bakarra edo indartsuena, orduan. Laurak esan dugu, peperekin negoziaketak ez diola eragiten bere bozkatzaiekiko erantzun behar izatea, eta EH Bilduk hor pixkat ipintzen diola ataka estu baten, baina gero egisa da, beraien adierazpenak estatu zela bat, eta esan duan, pixkat zirko mediatiko baten bilakatzen dela gero negoziaketetan ez ematen, iruditzezat. Alde batetik positibua negoziaketa egiteko behar hori edukitzea ez dakelako gehiengo absoluturik, baina gero ere bai ikusi behar norekin negoziatzen duan, eta norekin negoziatzen baldin bada, galdetu beharko zako, ea zergatik peperekin negoziatu duan, baldin eta EAJ baldin bada antifascismoa borrokatzeko, antifascismoaren baloreak benetan islatzen duan alderdi bat. Adierazpen horiek, EAJ-aren ordezkariaren adierazpen horiek, nik uste dut, humorezko atalean sartu beharko dira. Bai da, gero bai da diferentia, eta ikusi dugu, Madrileko Kongresuan EAJ-ak handakan diskursua eta EAen ze diskurso dakan. Mentxan utziko dugu, gaurkoz analisi maila 30 segundu besterik ez dira gelditzen goizeko 10 izan daitezen. Laura Mintegi eta Ane Urkiri, mila esker goizonetan gurean izategatik. Bai, bukendu gerten. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, Frank-Walter Steinmeier, Alemaniako presidenteak Gernika bisitatzen duen lehenbiziko estatuburu alemaniarra bilakatuko da ostiral honetan. Itxaso Leon, egunon? Egunon peli, egunon entzuleok, barkamen askatuko du Alemaniar presidenteak 1927an Gernika sarraskitu zuen bombardaketagatik. Horrek ezkutuan egon oiden eztabaida bat ireki du. Madrilek gauza bera noiz egingo duen eta are gehiago nork egin beharko lukeen. Steinmeierrek barkamen askatu zuen publikoki Varsovian ere 2023an erregimen naziak juduen aurka Poloniako hiriburuan egindako krimenengatik eta Gernikako bakearen museora joango da oraingo honetan. Goizago asteazken honetan bertan Picassoren Gernika artelana bisitatuko du Madrilgo Reina Sofian jarraitzen duena Euskal Herritik eskatu izan den arren naturalagoa izan beharko lukeen lekura itzultzea. Espainiako gobernu guztiek beti uko egin diote horri gai teknikoak argudiatuz. Ostiralean bertan Imanol Pradales, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak Alemaniaren keinua imitatzera animatu zuen Espainiako estatua Gasteizko legebiltzarrean zein instantziatan egin beharko lukeen adierazi gabe, baina gobernu horretara joz. PSOEk berehala jo zuen apelazio horren aurka lakuaren egituratik bertatik hasita, izan ere Alberto Alonso Gogora Institutuko zuzendariak erantzun zuen 1937an Espainiaren kasuan Espainiako gobernua izan zela erasotua, sentsibilitate desberdinak zituen gobernu plurala. Astearte honetan ere Espainiako kanpo arazoetako ministroak uste izan du ezin dutela egungo gobernua interpelatu. PP baizik Jose Manuel Alvaresentzat alderdi horretako kideentzako oroimen lezioa izango da Alemaniako presidenteak ostiral honetan Bizkaiko hiribilduan emango duena. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian.
Goiz nahasia izaten ari gara errepideetan, bi ibilgailuk elkarjo eta txapa istripoa izan dute gaur goizean N1 errepidean, Bilabona parean, eta horrek ilara luzeak eragin ditu Irunera bidean Lakuako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez. Ezbeharraren ondorioz Erreietako bat itxi dute Irunerako norantzkoan eta istripua dela eta goizeko lehen orduan errepide horretan trafikoa astuna izan da eta 4 kilometrorainoko ilarak sortu dira dagoeneko amaitutzat eman direnak. Bestalde, hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da Bizkaia 10 errepidean, Bilbon Irungo norantzkoan errei bat itxi dute bertan ere eta 3 kilometrorainoko autopilaketak sortu dira. Errepide berean, behi 10ean ere, Barakaldon kasu honetan Muskizera bidean beste istripu bat, bi errei itxita eta pilaketak. Gainera, azken istripu hau Bizkaia 30 errepidean ere ari da eragina izaten. Eta hauek aipatuta, asteazken honetako eguraldiaren iragarpena ekarriko du Iker Ibarluzeak. Giro bustiarekin jarraituko dugu asteazken honetan bai gutxienez lurraldearen mendebaldean. Goizean, ipar isurian eta bereziki mendebaldean hodeiak ugariak izango dira. Zerua ez da guztiz estalirik egongo, tarteko ostartzetxo batzuk zabalduko dira, baina hodeiak ilunak izango dira eta hodei hauek ez zaparrada giroa ekarriko dute. Zaparradak egun sentiar oraindik mardulak izango dira, baina goizean zehar indarra galduko dute eta ez dira oso indartsuak izango. Aldiz ego isurialdean, baina bereziki Nafarroa erdi eta hegoan, bertan ateri egongo da eta ostartzetxo batzuk izango dira. Eta Araba erdi eta hegoan ere pixkanaga goizean zehar atertzera egingo du. Arratsaldean oraindik Kantauriar isurialdean eta mendebaldean zaparrada txiki batzuk izango dira, gainontzeko lekuetan giro ateri eta lasaia nagusituko da, eta hego isurian eta bereziki ekialdean ostarte politak ere izango dira. Haizeak iparraldetik joko du, lurraldearen hegoaldean bolada bizi batzuk utziz, temperatura minimoak eta maksimoak hori behi behera egingo dute, minimoak 2-0petik eta 8 gradu bitartean errendituko dira, aldiz maksimoak Kantauriar isurialdean 9 eta 12 gradu bitartean, eta hego isurialdean aldiz 5 eta 9 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Proposamen guztiak ekin gelditzen era. Eskerrik asko, Itxaso. Eskerrik asko, Peli. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak egunon. Egunon, Peli. Nolako kontuak aipatuko dituzu gaurko honetan? Bueno, Maite Tolosa abokatua etorriko da gurera, eta esan digu morosoen fitxategia izango dugula mintzagai. Hau asko interesatzen zaigu, gure estudioan ere hainbat moroso badaude. Hemen bizumarekin ibiltzen gara burrukan askotan. Deklarazio gogorrak. Ez dut izenik esan. Ez dut izenik esan, ez dut aipatu, baina hemen, nik sentitzen dut moroso ugari ditu dela inguruan, eta beraz, Maite Tolosa abokatuak, ea gomendiorik ematen didan, morosoi nola aurre egin edo horrela. Baina dena ez da gai horrelako gai serioa izango, eta asteazkena denez musika ere izango dugu, eta Ondora taldea etorriko da, elkarrizketa akustikoetara, Elisa Baiona eta Ibai Gaiardok osatzen dute Ondora, eta beraien lehenengo diskoa aurkeztuko digute. Horra, oparitxo bat izango da, ze oraindik ez dute formato fisikoan kaleratu, beraz, primizia modura edo gurekin egongo dira, eta horrez gain, Gartxotun Sainek ere, doinuetatik aratago tartea prestatu digu, eta horrelako kontuak. Adi ongo bera. Akaso elkarrizketatu posible bat izan daiteke baitare frakdun kobratzailea edo, baina intrigaz beterikan geditu bera zorroiekin egia esan. Ongo da salsea. Inauteritarako mozorro hona da, Baina erabile izan da, ez? Bai, baliteke. Torero moroso. Nola baliatzen duen Pelik edo zein aitzakia frak jantzi bat maigainera ekartzeko, Bueno, eta xoxak eskatzeko ere, bai, hala. Bueno, Inigo eta Goiuri mila esker. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, goaz, ondo segi, aio! Naiz irratia.